Kaixo, arratsaldeon, ongitorriak ikusentzuleok, Antigoko pelota zaleok, hementxe ekarri gaituela, 75. ediziora, bere azkenetara. Ez da hain denbora asko ematen du baiet, aspaldi hasi ginela, 3 astea justu, eta ja, azkenengo astean sartu gera. Orain arte ligila eran jokatu da txapelketa, ja gaur finalerdiak, bihar finalerdiak, eta datorren larunbatean finalak. Gaur gainera berrikuntza handi batekin, orain arte Antigoko pelota txapelketak emakumezkoak izan ditu azkenengo urteetan, baina beti buruz-burukoak eta aurten lehenengo aldiz binakako partiduekin. Hori dela eta orain arteko jaialdiak arratsaldeko 7 hasten bat ziren, gaur ikusten duzuen bezala, gu ja 6:30 prest txapelketako finalerdia hori ekiteko. Beldur ginen, beldur gera oraindik ere, guraldia ze erantzun izango duen, baina egunean zehar majo bota du, hotzari izan dugu, haizea ere bai, euri ere bai, baina orantxe bertan ateri. Gaur komentarista lanak egiteko auzoko bat, pelotaleko oso ondo zagotzen duen, Mikel Aranguren, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñaki. Aguantatuko ote du, kezka horixe. Pelotari zatia berdin da, baina pelota zalentzatez. Pelota zalentzat, frontoia beste itxura bat hartuko du baita, ez? Euriak aguantatzen badu, asko dotoretiko eta bestela, igual aterkikin. Lehen hori agona geha eta gaur igual tokatuko da. Seguro baiet. Bueno, binakakoa lehen baldiz, emakumezkoena. Pelotariak aurkezterako orduan esango dugu, bat hementxe, auzokoa dugula, ia etxekoa dugula, Antigoko pelota eskolako neskauta dugula, baina aurkezpenak inez, hortze dituz datoak, Leire Garai, Gasteiztarra, 20 urte dauzka, Zaragmagakoa, aurrelaria, 1,69 cm nortzen du, 56 kiloko pisua, eta ondo baino beto daki noski zer den Antigo jokatzea. Bere laguna atzelaria, lehenengo aldiz da hemen Antigoan, Andrea Capellan, bere eta seguruni pelota zaleoi aski ezaguna egingo zaizue, Miguel, binakako txapeldun izandakoa, profesionaletan oski, Santo Domingoko pelotaria da, 1,68 cm, 68 kiloko pisua, 18 urtea dauzka, baina Ezkaraiko klubekoa. Garriko urdinez izango direnei begira, esan dugu bata auzokoa dugula. Miren Arraiza hor duzue, Donostiarra, 18 urte, Izurungo pelota elkartekoa, aurrelaria, 1,65 cm, 55 kiloko pisua, eta bere atzelaria Andoaingoa. Nora Mendizabal, 20 urte dauzka, Gazteluleko elkartekoa, atzelaria, 1,74 eta 78 kiloko pisuarekin. Nobedade bat bada, lehen urtean egontzena naiz gero etzen aplikatu, etzen indarrean jarri, partida noski 22 da. Baina deskuido baten 21 egiten baldin badute, partida luzatu egiten da 23. 22 egiten baldin badute, luzatu egiten da 24. Eta 23 egiten baldin badute, 25 luzatzen da. Hau da, bi tantoz irabazi beharra, derrigorrez, baldin eta 24 egin eta orduan bai 25-24arekin bukatzea dago. Bueno, Mikel, peloteriak ondo zagutzen dituzu, batez ere segurunik hemen etxekoa, lehenengo aldiz dugu Capellan hemen Donostian, eta zakit, zer espero duzu partiduntatik? Bueno, Capellanek bi esku ondazka, ez? Piskat, eskubia indartsua gaina eta horrengo da piskat, ez? Norak eusten baduta gai baldin piskat pelotean bere parean jartzeko, uste Miriane papelon bat ingo dula, ezagutzen dulako frontoia, eta aurre ingo diola Garairi, baino. Atzean egoan uste. Beti bada bentaja txiki bat, edo ondia, beti bilitzeran pelotalekoa jokatzea. Bai, frontoia ezaguna eta jendea ezaguna baita ere, eta horrek igual lasaitasuna emango dio, baina badakigu ez, batzu baita ere etxian, kosta egiten zaiela. Baina, bueno, Miriane ja urtea daramatza hemen jokatzen, da ni uste papel honen godula. Mikel, emakumezkoen pelotariarekin ere dudak izan dira. Batzutan pelota gozoa jarri, beste batzutan pelota mistoa jarri. Egia da batez zera kosta egintzela, mistaren aldeko apustu egitea. Zu zeren aldeko apustu egingo zenuke? Ni uste mistan aldeko apustua, emakume pelotarientzat ona izan dela, ez? Hasieran igual kosta ingo zaien, eskutara egokitzea eta hori, baina jokuari beste puntu bat ematen dioz, beste bizkortasun bat, jokaldi egiteako garaian baita ere pelota eskerronekoagoa da, goxoa baino, eta ikusleantzago eta jokatzeko asko irabazi dula alde hortatik. Gero soinua berare, erabat ezberdina da, asko irabazten du soinuak ere. Bai, eta ez gaur bezalako jaialdi baten, jarriko bazen lehenengo partidua pilota goxoakin eta ondoren mutilak pilota gogorrakin, igual kontraste handi egia eta igual arriskua dago, neskena gutxi esteko, ez, eta asko parekatzen dago.
Miguel, jaialdi guztia daukagu elegantea, ez da finalerdiak ira zintokitan honak, gero Apesetxea eta Landa, Etxeberri Aloza, Alberdi Lizeaga, Amiano eta Altxona Apesetxea, bueno, ez batere harritu, guztietatik gaur jendea etortzea, baina jaialdia berez da polita. Bai, jaialdi hona ez, badirudi baitare lau bikote indartsuenetariko kategoria horietan sartu diala eta finala izan zitezken bi finala aurreko diala, sai asko. Orduan gogotxua, partidu honak ateatzen dian eta disfrutatzeko. Zuzeu ere Antiguan ibilitakoa zera, ez bakarrik askoran, torneoan, txapeketan ere bai, esaten zenean 3 urte zibili zerela. Bai, 3 urtetan jogatu denun, 3 urtetan juvenietan, lehenengoan aurreatu intziguten kadetea izanik juvenietan sartuta eta gero beste 2 urtez. Eta, bueno, beti gustagarria ez, bertako batentzako, bertako txapelketa eta holako izena duen txapelketaten jogatzea, beti gustagarri, auzoko batentzat. Auzoka izan da presioa sortzen du horrek? Bai, bueno, hori goitza geha. Presioa da ardura gehiago ematen du, edo eti etxekoa lagunak beste publikoa daukazu hor. Bai, ondo egin nahi eta, bueno, sugosatzen zaizu baita ere frontoia ezagutuko ez zula eta ondo egin behar dezula eta, bueno, lehenengo urteetan igual zailagoa da, baina ja lehenengo tantoa jogatuta, askatzen zia eta listo. Bueno, guk egin dugu pelotarien aurkezpena, orain ja hemen pelotalekoan daudenentzat egingo da aurkezpena, eta guk aurkezpena ez bakarri pelotariena. Gurekin lanean ari diren kuadrilaren arekin berra daukago. Ze askok esaten diate, zuk ere bai, Mikel, telebistatik ikusi dituzu irudiak, eta askok esaten diate, jo, ze ondo ikusten den. Bai, egia da, ipagarria dela zelan iten duten bai Anderre, Manexek, Josu eta Naroak. Izan aipamena egiteren Juan, Ander Etxenike, Manex Alkezar, Josu Artola eta Naroa del Barco, guztiek egiten ari diren lanari eskerri iristen zaizkizue, hain irudi bikainak, eta ni batez ere hemen auzokoekin, da gero norbaitek telefonoz deitzen baldin badit, basaten dit zerbait, baina auzoan hemen inguruan da bine jendea, taberna eta batez ere, kaleko jendearekin egoterak ordez, ze ondo ikusten den. Ez zauka beste inungo telebistaren enbidiarik. Ez, ia da profesionalen jaialdiekin, ETV ikusten dienekin, bate enbidiari gabeko irudia diala, oso ondo ikusten da. Bueno, ikusten zule, askotan gogoratu dizuegu, ia beti, esan nahi baldin dizuegu, nondik ari zareten jaialdea jarraitzen, asko izan zen orain arte oporretan zaudenak, eta mezuak toki askotatik jaso ditugu. Andaluziatik, Levantetik, Britania honditik, noski Euskal Herriko edozein txokotatik ere izan zerate, bidali nahi baldin badizue mezuren bat, lasai bidali. Esan nahi baldin badiguzue nuntza beten, lasai esan. Eta komentatu nahi baldin badizue, nola ikusten ari zareten partidua, edo ze espero duzuen, lasai komentatu. Bosgoren jordiko orantxe, 4 pelotarien aurkezpenak idera, atzerapen pitxin batekin oso txikiarekin ekingo zaio, espero ezagun neurketak ez joatea oso luze, gainerakoan hemen arkekuntza artifizialean dauka pelotalekoak, baina gainerakoan Mikel arriskoa badago, gairezatik atzera joate bali magera, denok ere ilupean izateko. Eta bagarren bat aspertu balingo da, eta, garaian hasita hobeto. Bueno, momentuz postekoa da, eguraldiak eman digun erantzuna, ze antolakuntzako lagunak ere hortxe egon dira zalantzatan, toldore bat eskatu beharko ote diogu udaletxeari, zer egin gote dugu, zen niko goratzen ez, urteren baten, ezakidena da, edo negua jokatzen zen lautardikoa zen, edo udara jokatzen zen binakakoa zen, baina niko goratzen ez, hemen toldoa jarrita partidak ikusi izana eta jarraitu izana. Hemen atzean jarri izan dira toldoa, nik uste hori neguko lauterdikoan izango zala, Udan posible da unen bate, baina ni negukoan oroitzapen hori badakatu. Bueno, lehenengo finalerdiak, gaur ditugunak, Gerriko Gorriz, Leire Garai, Gasteiztarra, Andrea Kapellan, Arrigosarra, Santo Domingokoa, Miguel Kapellan, Binakako profesional, txapeldun izandakoaren alaba, eta bi urdinak, biek donostiarrak. Mirian Arraiza, donostiarra, eta Nora Mendizabal, hau Andoaindarra. Bi epaileak ere, txoko guztietako, Gipuzkoako noski, pelota zale guztiak ondo ezagutzen dituzten pelotariak eta akzidentutan torneoa nun, han, txomerena edo arroio. Biak egertukoak eta... Lehen profesionaletan da, barain afizionetan. Txapelketa bada, horiek hor egon behar dira. Aurrelaria, Gasteiztarra da, Zaramada klubekoa, 20 urte ditu, bera da, Leire Garai.
su zaguera, de rojo también, viene de Santo Domingo de la Calzada, es del club Ezcaray, tiene 17 años, ella es Andrea Capellán. Un fuerte aplauso para ella. Eta urdinez zaituko dienak, kasu honetan aurrelaria Donostiarra, Izurun klubekoa, 18 urte ditu, bera da Mirian Arraiza. Eta bere atzelaria urdinez baita ere, Andoaingoa, Gazteleku klubekoa, 20 urte ditu, bera da Nora Mendizabal. Etxalo bero bat berezako. Eta zorteon, lau pelotariei. Bueno, lehen guk aurkeztu ditugu lau pelotariak, epaileak ere bai. Hemen bosgolo jotatik ere aurkeztu dituzte lau pelotariak. Zapa irera Mikel Arroiok, abertzea ateratzen den, urdin, sakea etxekoarentzat, Miren Arraizarentzat. Zer izi duzu, Mikel, pelota ja orain zenbakiarekin egoten dira. Bata, bia, hirua, laua, batek ez du pelota probatzeko aukerarik, lehen probatu ditu, badakin nolakoa diren. Eta orain ja erabaki behar duzu zein pelotarekin hasi eta kontroli esan bata da, edo hirua da, edo epaileak adieraziko di, edo bi edo laua, zer izi duzu? Bueno, nik uste dut ikusleantzat asko irabazi du, ez? Lehen asko zian, iteztena pelota probatuko dugu, eta gero igual atea berriz. Bai. Denbo hartzea. Lau pertarien artean erabila, aurrelari urdinak, gero gorriak, gero atzelariak, aurren azker paretaren kontra, gero frontizaren kontra, eta gero pelota berarik izi. Eta berotzeakoan ondo probatu ezkio, nik uste, eta hola arazik, zenbatuta baldin badu egin. Bueno, hor dijoa, neurketa astera dijoa, gure kronometroaren martxan da, Arraiza sak atera du, Kapellanek eskuinez erantzun, Menizabalek eskuinez eman, Kapellan, bere eta aurrelaria, baina alagoa atzelaria, Menizabalek, ezkerrez Kapellanek arrimatutak ondo atera du, Arraiza pelota bila zabalera, irutik eskuinez ondo jo arrimatu, lauterdik Kapellan, Menizabal, azeratuz, Kapellan, ia korputzen sartu zio pelota, ez da ondo jarri. Arraizaren pelotaka da, arrimatuz. Kapellanen lautertik ondo atera. Mendizabalek eskuinez. Ezkerrez Kapellanek eraman. Ez du txarra Arraizak. Biteritik moztu. Ezkerrez jaso Garaik. Arraizak zabaletik. Bi gorria dijoazte pelota bila. Garaik ezkerrez moztu zabalera. Arraizak txekora. Garaik bitik. Eskuinez moztu Mendizabalek. Ezkerrez Garaik dejada txakoan txapa. Bat eta huts, urdinentzat. Arraiza Mendizabal irabazten. Zer dut da, Mikel? Tanto ona berotzeko, Bai. Xamara peloteatu dute, eta bateze... Eskuak egiteko gona. Eskuak egiteko. Bateze ni uste atzelarintzako gona izango zala, ez? Esan dugu berria diala frontoi honetan, da bizkat neurriak hartzeko eta frontoira egiteko, tanto goki atzelarintzako. Arraiza sakera. Atera du sake bikaina. Kapellan eratorri dira oso erantzun. Lautik atzera Mendizabalek. Garai. Ezkerrez zalantza izan du Arraizak. Bera jo edo Mendizabal eman, orain Zabalera Garaik. Zabalean dejada egin egizan du Arraizak, baina pelota galduz leheneko berdinketa bana. Justo da, Garai etorri ala bizkat joku aurrea ematea. Aukera dunen beti ezkerrakin ireki, baina dejada bota du eskubiakin. Bizkat aurreko kuadrota joku gara ematea. Ez dugu asko ikusi, baina zer iruditu pelota? Egokia, uneako oso pelota politia, jogatzeko ona eta alde hortatik aitzaki gauz. Garaik atera du sakea, gurutzatua. Eskuinez Mendizabalek. Ezkerrez Kapellan. Mendizabalek irutik pelotakada bikaina. Bostardian Kapellan. Lautik atzeratu Mendizabalek. Kapellan iruterrian. Bikaina pelotakada. Bostarditik Mendizabal. Ezkerrez Garai jaso. Mendizabal ez Zabalera. Badoa Garai jaso. Arraizak. Irutik. Kantxardian utzi. Garaik bote txarra egin dio. Ondo jarri gotzekoan. Moztu. Zabalera Garaik eta tanto. Moztu bai. Arraizak, baina gero Garaik ezkerrez ez du barkatu. Eta Zabalean egin du markagaiak erakusten digun 2 eta batekoa. Bai, hemen aurrelarintzat importantea baita ere ez. Ezkerrakin eta zurua bilatzea Zabalean. Oiko baino zabalagoa dalago eta bizkat zulo horiek mugitzeko eta aurkarian mugitzeko. Garai sakera. Aterdu sakea. Ez dugu esan, sakea lautik atera behar dela eta iruko marra gainditu gara dago. Sakea lautik irura. Mendizabalek, bostaretik. Kapellan. Ondo atzeratuz.
Mendizabalek ez zuen urdi gaiko txapa. Kapellan. Ezker Arraizak. Luze Kapellanek. Mendizabalek irutaritik bikaina pelotaka da. Kapellan atzean ondo jarrita bostetik. Mendizabalen pelotaka da. Arrimatutako Arriosarrak ezkerrez Kapellanek atera. Bi atzelerin arteko lehia ikusten ari gera. Pelota bila Garai atzera, lautik. Oso pelota gutxi da gaurlari izan, Mikel. Bai, hori aintzan bitxatzen, ipatzeko dela nola berriak izanik, ze ondo jogatzen nahi dian bi atzelarik, Bai. Bata bestea eusten, ona gatenen ematen, eta gutxi galduz, hasieran eta mentzat. Garai dejada Zabalera, Arraiza jaso, txapa gainan utzi. Garai Zabalera, Arraizak hartu atzeratu. Kapellan, lautik. Ezkerrez, galdu. Balekoa. Ailegatu. Zabalean dejada Garaik, Arraizak ezin. Galdu eta ikusi da Mendizabalen pelota, baina azkenan iritsi da txapa gainera, baina Garaik erabaki dut Zabalean 3-1. Bai, eta hortxe ahi da, mina egiten, Zabalean ahi da mina asko egiten. Hiru tanto inditunak horren ditu, eta igual Mirianek hori zaindu behar du. 3-1. Bazakigu zen mango den partidu, baina leheneko tantoak gogorrak, Oso politiak, bai, partidu lehiatua momentu zeintzat, eta ea lase ditzen du. Garaik sakea. Mendizabalek erantzun. Garaik irutarri ditxekoan. Mendizabal atzetik aurrera torriz, baina ezin. Ezkerrez etxekoan pelotari jasotzeko zuen, baina ezin izan du jaso eta gorriek ja lautanto korrenta galtzen hasi irabat eta huts. Lautanto segidan ekin dituzte Mikel eta irabazten ari gira 4-1. Bai, Garai da pixkat, hor aurrean pelota mugitzen eta bihurritzen, atzean nahiko paretsu daude, baina hor jokua pixkat. Aurreko kuadroita ematen eta hor inaiten nahi da. 4-1, sakea Garairentzat. Hor da leire. Zabalean bote egin, sake atera, gurutzatua, arrimatutakoa, bostetik ezkerrez Mendizabalek, Kapellan. Lautik eskuinez oso ondo. Bostetik ezkerrez Mendizabal. Garaik Zabalera. Zalaintza izan du Arraizak eskuinez azkenen ezkerrezko du. Kapellanek oso ondo atzeratu. Bostean Mendizabal. Leire bere lagunari laguntzera. Jara. Arraiz eta Mendizabal bia pelotari pila. Eta azkenean tanto. Kapellanek galdu duen lehenengo pelota da 2-4. Pelota gauna, paretea sartu dute eta hor paretak beti enbaratzu ditu eta hor beti miniten du. Sake Arraizarentzat. Bihar noski, bigarren finalerdiak izango ditugu. Ordu berean. Emakumezkoetan Aldai eta Osez, Arrizabalaga eta Galdiarren kontra. Eta bihar ere beraz, ikusentzuleok Erne, gu hortxe 6:25 galdera hasiko baigera kontaketarekin. Orain tantoa da jokoan dagoena, markagailuan 2-loko emaitza daukagunean, 2 tanto zirabazten gorriak Garai eta Kapellan. Arraizak, ezkerrez Zabalera Garaik, dejada Zabalean utziz Arraizak, atzera Garaik, eskuinez ezin Mendizabalek, Garairen meritua, 5-2. Bai, eman indio eta ibil inda pixka pelota eta kosta intzaio norari ez, pelota horta jartzen. Ikusi harko da gero, nora nola dago baita ez, uste eta atzolezon jokatuta dagoela. Bagizu, egunero jokatzen nahi dienak, bai, igual, bat hobeto, bestea pixka nekatuko. Zematen dela. Sake Garairentzat, 5-2. Bostetik Mendizabalek, eratzen ona. Txokoan Garaik, Arraizak ezkerrez, jaso eta txokan utzi. Zabalera Garaik, Arraizak ezkerrez oso ondo atzeratu. Kapellan atzerak akorrika eskuinez ezin, merito Donostiarrarena. Arraizari apuntatzen digu leheneko tantoa eta markagailuan 3-5. Kerka da erra, sulto, gainetik pasa du eta eskat hori bilatu behar du Mirian. Horra aurrian asko enredatu gabe, horri igual Garai gehiago izango dalako, abiadura sartzen. Esan dugu, Mikel, leheno hemen 3 urte zaritu zinela, pentsatu nahi dute oraindik eta gaztea zera eta pelotan segituko duzula, ez? Bai, aditzen geha bendigan bai. Horeretako klubean ibiltzen geha, hor kasualidadez Donostiko desente elkartu geha, Urmeneta eta Txiapuso eta garai batean boltak abiltzen ginen asko. Eta guztua, gustatzen zaigu eta zerdia bota, afari batzuk egin da
Hoxe, honen azta, lagun artea mantentzea, kirol pixka bat egin lagun artea tarteka lehiaketaren batean parte hartu, eta Hoi da, pelota azkenen hoxe dago, familia txiki bat gala, eta azkenen harreman honak sortzen dira, eta hori asko baloratzeko da. Leire Garaik pelota zabalera gurutzuten egin zuen, ez zaio ondo aterazkuti, baina nahiko izan du txapagain hartu eta 6 tanto egiteko, 6 eta 3. Hausart jogatzen egia, beti aurre egiten eta tantoa bukatzea. Sake Garairentzat, 6 eta 3. Alero sakea, gurutzatua, ezkerdi Mendizabalek erantzun. Garaik ezkerrez zabalera gurutzatu, Arraizak ondo bildu txokora, Kapellanek ezkerrez jaso, Mendizabal kantxa erdian, iruteritik. Garaik txokora dejada, ezkerrez ondo jaso Mendizabalek. Kapellan, iruterian, dejada berakota, Arraizak erdi utxe ginez txokoan, ara! Erdi utxe ginez baino, tanto! 4 eta 6. Aldeko badia dene balio du, utxak eta ondo jotago. Horrez du, ondo jo, ez zaio ondo batera, baina nahikoa izan da tanto egiteko. 4 eta 6. Gero konfiantza hartzea da baita ere, baina atzelarik irekita ere min asko egiten du, komentatu dugu zabalagoa dela eta askotan aurlaria pixka barrura goten da eta zuloi aprobetxatzeko gai bada atzelaria, min asko egiten du. Arraitza sakera. Erdiraten edo sakea. Justu gainditu gainera irriko arrastoa. Mendizabalek lauteretik. Kapellan. Arraizak. Ezker zatzeratu. Kapellanek lautik. Lau arrekuadrotik zabalean, kanpora. Mendizabalek galdu duen pelota. Galdu duen bigarrena da. Gorrien aldeko 7. tantoa. 7 eta 4. Du komentatu dugu, atzelarik zabalea gota eta miniten duela, hortan saiatu da eta kanpoa juntzaio, baina saiatu behar du pixkat hortan, garai desero saukitzeko zebea da, partidua mugitzen pixkat. Geroko partidua zen morbo daugan, Landa eta Oian Etxegarria. Bi jartu dar, zenbat aldiz jokatu duten elkarrekin, Gipuzkoako herri hartako txapelketan ere final elkarrekin jokatu zuten. Zenbat aldiz elkarren kontrare bai, gaur hementxe. Oiantzarra final izango da, baina ez dakik zein, baina horrek ere sekulako morboa ekarri du. Bai, bi herritar, bi lagun, gertzun du jende asko etorri, giztutan derri mazte hortize biela lehen, xente hartola masagista ere hemen dago, eta, bueno, ikus mina sortu bintzat, partida horrek. Bueno, Leire Garaik, txokoan egineko tanto, bikaina. 8 eta 4. Bera da aldea markatzen ari dena, Mikel. Bai. Egindako 5 tanto dauzka, geldutako bakarra. Arraizak egindako 2 ditu, geldutako bat, eta atzelaritan Kapellanek bat galdu du, eta Mendizabalek 2 tanto galdu ditu. Bai, esan dezu bezala Leirei ez, pixka partidua mugitzen, joko aurrea ematen, pelota bi aldeetan mugitzen eta miniten itzai. Saiatu behar da, nora igual hainbeste eman beharren, gozatu eta pasatzen pixkat, baina, a ber, hendik asko gatzen da, eta... Garaik sakea. 8 eta 4, eta momentuz sakez baliatuz, ez dute tanto bakar bat ere egin. Garaik. 4. kuadran kantxa erdian mote egin, pelota gurutzatu. Mendizabaleko sondo erantzun. 3 territik txokora eta tantoa. Zabalean zegoen Arraiza, oraindik eta 3 erdian atzean zegoen Mendizabal. Garaik egindako bere 6. tantoa, markagailura bikotearentzat doan 9. Bai, 6. eta uste badula ja 3. gutxinez hor txokoan iten duna. Distantzia asko uzten nahi dia bien arten, eta zuloi ondo aprobetxatzen nahi da. Torneo ontarako, txapeketa ontarako, hainbat babesle badauzkagu, batzuen iragarkiak hementxe pilotalekoan ditugunak, beste batzuenak hor aldizkarian, hemen banatzen den aldizkarian eta digitalean ere badituzue, baina beste batzuk derrigorrez gogoratuko ditugu, pelota zale asko bai dira, oruntzera auzora datozenak eta gero inguruko taberratara joaten direnak, eta baita ere partida baino lehenago joaten direnak. Guazen beraz, Oietxek aurkeztera, Jose Mari Taberna, ez dago pelotalekutik urruti, platero zer esanik ez, Matia kalean bertan, Antigoko bodegoia, pelotalekutik ere ia bertan dagoena, Danena ere bai, Elizatik gertu pelotalekutik ere bertan, Gazteiz, horri guruan gainera ordogan duelera futboleko talde profesional asko joaten dira, gehiago ditugunak bamentxe, Trikuarri, Bentaberriko Inan, Antzara, hau ere pelotalekutik gertu daukaguna, Olillos, hau ere ez da urruti, Luis Taberna, pelotariak oraindik atxean dauzkagunean, eta gehiago badituko bai, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta
Zarika. Eta nioena, nahi baldin maizue mezuren bat bidali, esan nondik ari zareten partidua jarraitzen, zerbait esan nahi baldin bat guzue, bateren bat animatu nahi baldin mazue, lasai. Gara izakera. Ara, bate dio, gu boizetik begira gaituzue. Haupa, Miriam, oso ondo. Estatu batuetatik. Estatu handik ere begira, Mikel. Bai, Ezua, boizetik. beste aldetik jende asko ikusten da, mexikarrak eta baita ere oso zaletua dira. Eta seguraski ikusten nahiko da, norbait. Ez zait ikusi nire nintzen begira pantailara, zeinek egindako tanta izan da, Mikel? Nire mezua irakurtzen nahi nintzen, eta baina, bien tartera jundago pelota ustot, eta gaizki ulertuta, tanto argi nintzen. Arraizari apuntatuko da. Mendizabalen pelotaka da. Kapellan. Zapa gainan utzi aurrean. Arraiza txokora. Ezkerrez Leire Garai jaso. Mendizabal. Leirek ezkerrez zabalera, kanpora. Ezkerrez guruzatu egia, Garaik galdu duen bigarren pelota da. 6 eta 9. Arreskoa ditunak, hoi hartzen du, tanto asko eta politiakin, baina baita ere. Fallo egiteko aukera. Partiduan sartzen dira, Mirian egasmatzen du sakeakin. Arraizaren sakea. Kapellane bostetik, gora. Orantxe gutxi izan dugu. Sakez egindako tantarik ez genukala, orantxe estrenekoa. Mirian Arraizak egindakoa, 7 eta 9. Eta begiratzen ari nintzen, Mikel, eskerrak ateri daukagun, ia pelotareko dena bete da, Bai, kontoiak oso itxura ona, eta horratzean dauden eskertzekoa, ausartak, Bai. aguantatzen duen, eta ez dela guztia arraziko du. Leirek dejada txokora, ederra. 10 eta 7. Hemengo pelota zelak ere majo eskertu du. Bai, oso politxa, jogaldu. Hor zulo handia aida aurkitzen eta min asko egiten, tanto asko batea ditu. Lehen esan dut, kamararekin hemen lanean Ander Mendes jozuten ero ditukula, beraz, Ander edozein momentutan kamera pixka bat armailetara jartzen baldin baduzue, ikusteko jendeak ikustezan, nola erantzun duen garko finalerdi hauetara, ez da gaizki dengo irudien. Tanto jokoan da, Kapellanek lautik ezkerrez, Arraizak irutik zabalera, Garai jaso. Ezkerrez Mendizabalek atzeratu. Kapellan, lauteritik. Arraizak, ala moduzko diparetakoa, Leirek eskura, txokoan moztu. Mendizabalek jaso. Kapellanek eskatu, utzi Garaik. Atzera pelotaka da, bolea zezin. Mendizabalek eta korrien ondeko 11 garrana. Ondo Kapellan. Oso pelotaka da ona Kapellanek, indartxu batzea. Amaika eta 7. Sakea Leire Garairentzat. Ordo Garai. Sakea atera. Mendizabalek. Eskuinez. Kapellan. 8 eta 11. Ez zuen Mikel pelota horrek ezertxo ere gautzeko. Ez, misterio handi gabekoa pelota, baina Andreak eskubi bikaina daka, baina bat gora juntzaio, sakerrestuan, baina ere hori intzaioi. Konfiantza ez duen galtzen, eta baina ez dela segitzen da. 8 eta 11. Arraizaren sakea, Ozta, Bai, justu libratu du behiko txapa. Arraizak atzeratu. Kapellan. Bostetik. Ezkerrik Mendizabal, Garaik, utzi. Kapellanek irutik atzera. Ezkerrik Mendizabal, Kapellan, kantxa erdian. Arrimatutako pelota Mendizabalek atera. Garaik ezkerrez zabalera moztu. Arraiza jaso. Ezkerrez Kapellan. Mendizabalek irutik. Lauterrian, Kapellan etxakora. Arraizak ezkerrez jaso. Ezkerrez Kapellan. Arraizak dejada. Antzeman dio Kapellan ez egin izuen. Kapellan ondo iritsi da, baina ezin izan du jaso eta 9 urdinentzat. 9 eta 11. Atzelaren bizioa, beti buena eta buena iten aitzen geha, eta hor bi kuadro barrun gaudenean guk etxaloa jaso nahi. Antiguan batez ere. Ondoi txikitan gehiago, bai. Beste pelotalekoetan zaila da, baina atzelariek zenba gozatzen duzuen. Bai, hemen aurrea iristea erresagoa da, eta gebatzea korri gaiteko distantzi gutxigo.
Kapellanen sak erantzuna bikaina, 9-11. Mendizabal, Garaik Zabalera, jaso Arraizak, Garaik, Sotamanoz, ona iritu zei, baino ez. Galdu egin du pelota, Mendizabalek pelota hori, eta korrien aldeko 12. Mendizabalek galdu duen, 3. pelota. Bai, uste, urdinek 12 eta 9. aukerarik eukiko haute, pixka pazientzia auki behar duela, eta aurreko tantoa zela joatu. Landu, atzea jo, Andrearire kostatu zaio, pixka tantoa luzatzen danen, eta hortik etorriko dialogio bat, aurrean. Bueno, polita difa, partida Mikel. Bai, bikoita goitza behar makin, batzuk abiadura ematen da estea gaurrean enredatzen. Hortik polita. Kapellan, Iparetakoa, Arraiza jaso eta txokora. Garaik ezkerrez, barro note, bai. Arraizak Zabalean. Ezkerrez Kapellan, gaizki utzitako pelota, Arraiza Iparetakoa, tanto, ederra. Ikaina Mirienek egindako tantoa, 10 eta 12. Bai, zan dago, eriskat bilatu behar du Andrea, negatzen dan, deseroso jartzen dan, eta hortik aukerak etorriko zaizki. Aurreneko narreskatu, kapazintziakin. 10 eta 12. Eta luze dihoa partidua, 20 minutu ja. Ez, bai. Lehen, zure ondo gogoratzen zera, nesken partiduak normalean laburrak izaten ziren, pelota gozoarekin ere, baina ez, hemen lan asko egiten ari dira, eta egin berra dokate finalerako txartela lortzeko. Bai, aipatzekoa da baita ere, denboa gutxian zenbat igoan, maila hartzen nahi dian, eta horren irudi da baita ere. Ara. Indako goio ditugula, utxindako baino, bera juntzaio, baina. Garaiden pelota horrek ez zuen, zertxo ere, galdu egin du txokoan, eskuinez, eta 11. Garrik Urdinez ditugunentzat 11 eta 12. Bai, etorri dira, atzetik, baino... Horrein arte berdinketa bakarra partiduak, banakoa. Orduantza bakarrik egon dira Urdinak aurretik, bat eta utxekoan. Zaka Kapellanek erantzun. Mendizabalek irutarritik. Kapellan. Mendizabal, kantza erdian. Ezkerrez eskuinez Garai. Mendizabalek irutik. Kapellan. Arraiza, kantza erdian. Ondo atzeratu. Ezkerrez Kapellan. Mendizabal. Ezkerrez Garai jaso. Arraiza pelota bila irutarrira. Zabalean utzi. Garai jaso. Mendizabal, 3. kuadrotik, pelota Zabalera. Garai atzelari jarri da, ondo eraman du lotaretik. Mendizabalek Zabalera berriro. Bi gorriak, Garai eta Kapellan pelota bila. Garaik eraman du. Zabalera moztu. Arraiza jaso, Garaik. Ai, zer pena. Pena izan da. Lan asko egin du hor. Mirian Arraiza horlariak, baina azkenean bera galdu du. Eta gorriak ez zerrunako defentsa egin duten Mikel. Bai, tanto zona jogatu du Urdinez, eta mugitzen, baina Leiren defentsara ipagarri, Zabale askotan etorri eta bat gehiago jotzea, bat gehiago jotzea. 13 eta 11. Sakea Garaik. Eta Arro gurutzatu, bosterritik erantzun Mendizabalek, Garaik aukerako pelota, Zabalera jokatzea erabaki, Arraiza jaso, Kapellanek atzera, manda dator. Mendizabalek ezin. 14 eta 11. Bizi eman dio altura asko gabe, baina abiadura handiz. 14 eta 11. Izan dute, gorriak, bostantoko arrenta ere, 5-laukoan. Horrein irukoa dute, 14 eta 11. Bai, gorrientza eta bai Urdinitza garrantzitsua izaten nahi da hori. Gorria beti aurretik jundiola eta esteak beti sartu, baina berdintzea lortu gabe. Psikologikoki ere. Zake erantzun Mendizabalek. Garaik txokora. Mendizabal atzetik etorri zitxokoan pelota jaso, Garaik atzeratu. Mendizabal atzerak akorrik alautik. Kapellan. Dejado Zabalera, Arraizak. Zabalera jokatu. Garaik eraman. Ez du txarra Mendizabalek, ezkerrez. Luze jokatzea erabaki. Kapellanek lautik atzeratu. Lautik atzera Mendizabalek. Kapellanik txapa gainean dutzi, Arraiza jaso, bikain. Sotamanoz Kapellan. Lauterritik Mendizabal. Garai pelota bila lauter dira. Ezkerrez horman asko sortu zaio, eraman Mendizabalek. Garaik aukerakoa. Zabalean atzea jartzea erabaki.
Mendizabalek eraman. Kapellan. Irutik. Eskuinez jaso Mendizabalek. Garaik dejada txekora. Mendizabalek jaso. Garaik Zabalela. Arraiza ondo jarria. Honetxe apagainen Zabala nutzi. Jaso Garaik. Arraizak eskuinez. Arrizkoak egin Kapellanek airez moztu. Arraizak ezak ez egin izan duen. Txokon jarri du. Kapellanek ere bai. Jaso Mendizabalek. Zabalela moztu Kapellanek. Arraizak atzera. Moleaz Kapellanek. Arraiza txekora. Garaik txokor utzi. Arraizak ezkerrez jaso. Zabalela dator. Kapellanen Zabaletik txokora. Ezkerrez Mendizabalek. Ada ritman, jokatzen ari gina, Mikel. Tanto polita, partiduko tantua, baingoz. Kapellan. Jendeare guztua, txaloka. Bai. Txapa. Zalantza izan dut Mendizabalen pelota hortan, baina Mikel Arroi aurrean dagoen epainak esan du. Txapa jo duela eta ala izango zen. Kukin bat gora induta, txapa izan. Baina tantoa polita, Polita, eta gogorra, jogatzen nahi dian antzala. Bai. Kapellan horra aurrean egon da... Laurak lan asko egin dute. Ontxe dago partidua pixkat, ez? Gorriak ezpairu tanto inda asmatuta iesin gaute eta esteak sartu ingo dia, tanto batzuk egiten baitu eta partiako gakoa hemen dut. 25 minutu, partidua zidela. Zema mezu dauzkagun gaur. Aupa ekain, bona hau danak erdinai da, aupa ekain. Egun berreun, aupa Astigarraga, aupa Unai. Amiano deka hundia, aupa Amiano jauna. Amiano gaur 22 gutx. Oso errez, egurra Amiano. Aupa Unai, aupa Amiano. Amiano zurda de oro. Aupa ekain, beti errebotea. Bueno. Jarraiza jakur daudela eta garbi dago, egon bakarrik ez, gurekin ere egon nahi dutela. Era hontan partiduak emateak, Mikel, bendajo dixe dauka, edo zintokitan zaudela, momentan ikusi ezakezu, kanpan urrutian egon da ere bai, lehen ikusi dugu, estatu batutatik, edo nahi bat imazuk ero gauean, biharre nahi ikusi daukazula, bendaka horitxe. Bai, bentaja handia da gero ikuste, lehen telebistan ikuste genuen da, iriste ez batzinean agur eta orain berriz, grabatu bagatzen da eta ikusteko aukera da. Garai baten, oraintxe urte gutxi zeinek esan, aukera hori izango nuenik. Bai, eta zeinek esan, gaina denentzat eskuragarri emotala, ordena joan eta zeren ETV-en bagarrik emoten pelota emotala. 15 sakea Garaik. Azken hirutantoa segidan egin dituzten. Horda Gasteiztarra, 20 urteko aurrelaria, Leire. Zabalean bote egin, sake arroa atera. Mendizabalek, erantzun bikaina bosterritik. Kapellan. Bikaina, Oso seguro Kapellan. Bai, partio nahi ditu. Mendizabal, irutik atzeratu. Ezkerrez Kapellanen pelotaka da. Mendizabal. Ezkerrez Zabalela moztu Kapellanek. Arraitza jaso. Kapellanek beste ezkerkada bat esedaren joan, baina ez. Ezkerrez pelota galdu egin du, eta 12. urdinentzat. Bai. 12 eta 15. Ondo aizala eta seguru aizala esatea nahikoa. Eta zutxteko. Oantxe... Urdinak oantxe agate, pare bat anto inda partiduan sartu beraz, ez dela junimo zaizkie gorriak. 12 eta 15. Laurak ondo jogatzen, Ezkerrez Kapellan ezak erantzun. Arraizak irutik gutx. Ez zuen pelota horrek ere gaiztotasun handi egirik, baina nirien Arraizak ezin izango kaso eta korriken aldeko 16 eta 12. Baina partidua aurrea doa, partidu gorra izaten nahi da eta pelota baitan nabaritzen da, pixka ja nekea. Freskura galtzen dezunen. Beste egunetako partiduekin alderatuz, noski garbi dago, atzerapen pixka betek ez joango dela, beste egunetan partiduak hortze zazpirak bost inguru ordan azten ziren, eta gaur zaila izango da, zazpiak eta 20 baino lehenago aztea. Bai, baina, bueno, pena mereziko, ikusten egean ikusten. Batez ere argiagatik nien, Miguel. Argi, nahiko argi, motel, lanpara egin dut. Lauterdik Mendizabalek, Garaik txokoan utzi, Mendizabalek jaso eta biparetakoa, Garaik txokora, jaso Mendizabalek, Garaik atzeratu,
Arraiza atzerak akorrika, Lautik ezkerra zondo. Kapellan, irutik. Arraiza atzelari, eraman. Kapellan, irutik atzelari, irutik atzera. Arraiza atzera segitzen du. Ondo Mirian, Garaik ezkerre Zabalera. Jaso Mendizabalek. Kapellan, Airez Mendizabal. Kapellanek txokoti Zabalera. Airez jaso Mendizabalek. Garaik txokoan. Ezkerrez Mendizabal Zabalera. Zabaletik txokora Leirek eta tanto. Ondo Garai. Ia tanto guztian nasian egon dira. Aurrelaria Arraiza atzean, atzelaria Mendizabal aurrean. Baina azkenean Garaik erabaki du. Eta markagailuan bigarren aldiz Mikel bostondoko aldea. Amazazpi eta mabi. Bai, eta askoro Garai hauetako. Bueno, Garai da pixka dut. Diferentzia markatzen, hor asko asmatzen nahi da eta min aurreko kuadritu. Zake Garaik. Jokoan datorren larun batean izango diren finaletarako txartela. Gaur hiru txartel erabakiko dira, lehenik emakumezkoena, gero gizonezkoen promesa mailakoa, gero elitekoa. Ara, ze biparetako bota duen, azte ondo jaso den Garaik, biparetako Arraiza bota du. Ezkerrez Kapellanek utx, 13-17. Nioen hori, gaur hiru final erdi, gaur finalerako hiru txardel banatuko dira, bihar beste hiru, eta torren larun batean, Garai baten aspaldi adigoko torneoko finalak irailaren 8an jokatzen ziren, orduan irailaren 8ak Gipuzkoan jaiartua izaten zen. Gero abuztuko azken igandena pasatu ziren, da orain azkenengo urte hauetan iraileko lehenengo larun batera. Tanta jokoan, ezkerrez Arraizak, Kapellan, irutik atzeratu, Mendizabalek Lautik eman, Kapellanek ezin, 14-17. Mendizabalek egindako lehenengo tanto. Kapellanek agaso zelatzeago jun behar zuen hor, du gozatu eta bueno, aurrean gatu da, eskat. Baina nola dimeritu. 14-17. Baina, 30 minutu. Gizonezkoen partidu ikustenak ez dakit, berrogeita bat eta berrogeita ere minutu izan ditu aurten, da hauek hortik urruti ez dira beliko. Ez, martxantan segituta horra oso ondo hitz egiten du neskei buruz, eta igual muti buruz hain ondo ez, partidu esturik honestan seinale. Bueno, beste gauza da, tanto eta tanto artean, Mikel, ia atxedenik ez dagoela, tanto bukatu horreko pelotak batzen duzu da bere arazoaz. Bai, eta hori da txapelketa hontan dagoen beste berezitasun bat, ez? Beste atzelariari pelota probatzen ez diozula ez, norbaria gartu eta sakatu. Tanta jokoan, hiru tantora etorri dira urdinak, 14-17. Kapellan, Lautik, Arraiza jaso, Garai, irutik, Mendizabalek atzeratu, Eskuinez, Garai, ezkerre Mendizabalen pelotak adauna da. Andrea Kapellan, Eskuinez piztu eraman, Arraiza jaso, Garaik biterritik, txokoan luze, ezkerre Mendizabalek ondo, Kapellan, laugarren kuadrotik, irutarrian Mendizabal, ezkerrez Garai jaso, Arraiza Zabalean, gurutzatu pelota, Kapellanen Lauteritik eraman, Lautik Mendizabal, Lauteritik Kapellanek ondo, Mendizabalekin mentzio guztiarekin Zabalera, Garai erne, ondo jaso du, orain txokoan Mendizabal, Kapellanek jaso, aukerako pelota Arraizak, Biparetakoa, bikaina, ederra pilota da, Biparetako hori ederra Mikel 15-17. Arraizak sartu duena. Baina aipatzekoa baita ere noran tanto, nola mugitu pelota Zabalea, txokoa, aukera beha sortu dazken, eta gero Mirianek egia da. Motro ez dugula, baina Zabalen tanto hori. Etxarte txiki bat. Partidua 15-17, bitantora. Lau pelotariak eserita. Arotegiak ondo diren bezala batzutan naiz pelotari batzuk ezakiten garriko gorriz direnak beti frontisetik gertuen. Eta gero urdinak.
partida burukatu izaten da, azken gogorra luzatzen nahi da, aipagarria lau pelotarik egusten nahi dian borrokatzeko Burriño. Honen ondoren, badakizue, promesa mailako final erdia daukagula, Apesetxea, Beñat eta Landa, Garriko Gorriz, Oian Etxebarria eta Boza, bi herri osarberaz gaur ditugunak, eta emakumezkoetan, orain Andrea Capellan, eta gero daukaguna, Carmelo Loza, lehen honioen, bai, zer izanik? Ez. Capellan, makoguna Andrea Miguel profesionala izandakaren semea, alaba barkatu, eta gero izango dugun Loza, Baños de Río Tobiakoa, Barberito klubekoa. Hori ere, izenez kluba handi batekoa. Arraizak ateratako sakea, Capellanak esan du erantzun. Mendizabal lautik, Garaik, txokora, Arraizak gitarritik. Capellanek azeratu irutik, ondo. Oso ona pelota da. Bosterritik Mendizabal. Garaik, ona izan dute, ona izan dute. Txokoan, 18 eta 9. 18 eta 9. Atakada oso ona, Andrea joduna, kantoan aurretik zea joduna. Mikel, garai dauzkada zenbakirik onenak, lehen esan du, eta partidu guztian laxe doa, tantok egin, gutxien galdu, egindako bederatzi dauzka, saketik bakarra ere ez, galdutako 3 bakarrik. Bai, xat diferentzia hor dago ez, da bikote batek errez iten ditulo tanto eta besteak lan asko inberdu. Ara, begira, esan badin bat esan dut, saketik egindako tantorik ez zuela, orantxe estrenekoa. 19 eta 9. Sakerekin egindako lehena. Mirin Arraizak ere sakarekin batekin dauka. Justu bere egintzat, urriñentzat izan den 7. 7 eta 9. Gorriak orantxe egin dute leheneko. Garaik sakea. Ezkerrez Mendizabal. Ondo erantzun. Capellan. Ezkerrez Arraizak. Capellan, irutentik. Laban Mendizabal. Garai txokora. Ezkerrez Mendizabal ondo. Capellan elauteretik. Irutarria Mendizabal. Garaik ezkerrez jaso. Irutik Mendizabal, arrimatuz pelota. Capellanek ezkerrez ondo otera. Lauterria Mendizabal. Lautik, Garai. Ezkerreman Mendizabal. Capellane bai, irutarritik. Bikaina pelotaka da. Garai gozetik etxi. Garaik, dejala txokora. Ezin, bia joan dira. Arraiz eta Mendizabal pelotaren bila. Mendizabal jodu, baino ezin. Eta Leire Garairi apuntatzen diogun tantoa da. 20 garna. 20 eta 9. Urrutitik zetorren baina Mendizabal, lauterdi ingurutik. Lan asko egiten nahi da, eta ja partiako momentu hauetan, igual nikean abaritzen izan, gozatzeko momentuan. 37 minutu partidu hasiera. Bateria itzekeri gabeko partidu da, polita. Eta bukatzen denean, seguro pelota zaleak eskertuko dutela. Bete-beteko partidu. Mendizabal ezak erantzun. Garai Zabalela moztu. Arraizak txokora. Tanto. Indarko txirekin botatako pelota izan da, Donostia Ronaldetik. Txapagaina justu hartu duena. Eta Leire Garaigintzat jaso ezina. 16 eta 20. Bai, aipatzeko baita ere, partida guztian. Ez du, noja gainaria korputzen sartu zaio pelota, baina bueno. Bai, iritsi da eta, bale. Esatean nian, pelotarik ez dutela aldatu bendikan, eta igual ez da partidan dinamika urruine bilatu beharko lukete, baina gustora nago. 16 eta 20. Arraizak atera sakea. Capellarek, txapagaina justu izti, jaso Arraizak. Garai irutik. Ezkerrez Garai.
Kapellan ezkerrez, Arraiza. Mozu Zabalera, Garai, jaso eskuinez. Arraizak ezkerrez, Ona. Garaik ezkerreirez. Arraizak, Zabaletik txakoran. Kapellan ezkerrez. Justu eraman da begira tanto. Kapellanek egindako hirugarren tantoa da. Ez zuen espero ez Arraizak ez Mendizabalek pelota hortxe txokan utziko zuenik. Baina nahiko behartuta jodu. Eta tanto. Justu Arraitzakin badu tantoa buena larri da, baina aliantzuz. Garai bintzat, partideko azken sakea. Hor da Leire. Sake atera. Mendizabalek bosteritik ezkerrez ondo erantzun. Kapellan hiruteritik, jetxi. Mendizabalek ezkerrez atera ez zuen ordutik gaitu txapa. Kapellan. Hiruteritik azeratu. Mendizabalek bosteritik ezkerrez eraman. Hala. Txokoan Garaik utxekin da 17. urdinentzat. Baita, bentsatzen egin Kapellan partidua aurrera jundala, konfiantza hartzen edo jundala, ez dara jo soldatzen pelotai eta atzean nagusitzen egin. Hori euro handia menazkaren. 17-21. Ezkerrez Kapellanek sakea kanpora. Aurrena zalantza izan dut, goiko txapara joko tezen, gero ez. Zalantza kantxa sartuko tezen, basta sartu. Eta 18. 18 eta 21. Partidua da oindik egin jaki. Sakearekin Arraizak egindako bigarren eta kuk hori xerei partida gotea. Sak atera du erdira. Kapellanek jaso. Ezkerrez Arraizak. Garaik ezkerrez Zabalera. Arraizak jaso. Leire Garaik aukerakoa txokoan eta bukatu da partidua. 22 eta 18. Partidu polita, eta ondo bukatu da. Ondo minutu hor Leirek tantoa, eta azkenean ezada batekin txokoan. Pelota zaleak ere muskora, Mikel? Bai, txalo zaparra da handia, Bai. Zerbait ondo induten azkenean. Asko saiatu dira, maila bikaina eraman dute laurek ere, eta finalerako txartela lortu dutenak Leire Garai eta Andrea Kapellan. Zu zurrutira joan, nahi bali mazu zurrutira joan, ni bera nuen elkartzetak egitera, baina berera eraman, nahi bali mazu atxe txiki bat hartu, buelta bat eman, lasai Mikel, ni berera nauzuen. Eskerrik asko. Partido polita, oso polita jokatu duzu, Bai, partido gogorra, azkenian duela asko ez genuela hemen jokatzen, publikoa bai oso gustora eta beno, haiek bai asko estutu dute hasieratik eta gogorra junda bai. Zue gustora, eta gero ikusi besterik ez, jendea oso gustora utzi duzuela. Ze matxalo eskaini gizuen bukaeran? Bai, azkenian tantoak borrokatuak ziren, fizikoki bastante exigentea, eta bueno, tanto politak egon dira eta beraz gustora horrekin. Leire, handigoan ja urte asko, ez dakit 5, 6, 7 urte hemen ja askotan ikusi zaitugu, baina urtengoa diferentea da, urten binaka beti buruz buru jokatu duzu, zer moduz binaka jokatzeko? Oso ondo, azkenian manomanistan handia iten zan frontoia, ja,
eta bikoteka jokatzea, pilotari gehiago hemen ikustea, azkenean atzelariak ez ziren ikusten, eta oso polita eta gaina partidu gogorra atera da, así que oso ondo. Aurrelariak beti gehiago luzitzen zerate Antiguan, gaur ere tokatu da, bai zu eta bai Arraiza Mirian hobeto aritu zerate, 12 tanto egin dituzu. Bai, azkenean hor aurrean pelota bastante auki ditut, atzelariak bai oso ondo aritu dira, Norak oso ondo aguantau du, oso ondo luzatu du pilota eta Kapellanek bai, baina defentsa ikaragarria erakutsi du, eta azkenean Kapellanek super ondo jokatu du, eta horregatik bai aurrean aukerak euki ditut, eta oso gustora. Bueno, Leire, zu lortu duzu, finalerako txartela bihar, bigarren finalerdia daukagu. Aldai Osez, Arrizabalaga, eta zakitzeekin dien? Galeano. Galeano. Partidu oso erekia, esan, bi bikoteak oso indartzu da biltza, ez dakit nork irabaziko duen, baina partidu gogorra izango dela eta polita, fijo. Eskutatik eta ondo, eta? Bueno, udan zehar eskubiakin bastante arazo ditut, gaur pizkatu bai, baina, bueno, Orain deskantzatu partidu larun bat arte? Bueno, bihar, hauen kontra gaina. Así que, bueno, hoy deskantzatu eta bertzelan iristen nazen larun batean. Zorionak. Eskerrik asko. Andrea Capellán, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, tanto como eso ya sabemos, ¿no? ¿Qué tal en el Antiguo? Pues me ha parecido un frontón un poco duro, la verdad. ¿Duro? Un poco duro. Porque al principio no sabía por dónde ponerme, porque me distraía mucho por la pared, entonces no sabía más o menos dónde ponerme, pero al final yo creo que me he acostumbrado y bueno, al final me ha parecido duro, pero manejable. Es distinto a todo lo que has tenido hasta ahora, ¿no? Lo mismo en distancias, lo mismo el material. Aquí el zaguero puedo jugar adelante tranquilamente, puedes ir al ancho, puedes ir al choco. Es muy distinto a lo de hasta ahora. Sí, porque yo normalmente no hago lo que he hecho hoy. No empiezo a hacer voleas ni todo eso. Yo normalmente empiezo a ir para atrás, para atrás, para atrás. Pero eso, y como en este frontón las pelotas no pueden salir mucho por la pared, pues he intentado hacer eso y el resultado ha salido bien. Bueno, objetivo cumplido, ya estás en la final del sábado. Ese era el objetivo, que era lo que más ilusión me hacía porque era la primera vez que jugaba el Antiguo, entonces me parece una experiencia a experimentar muy bonita. No sé si has tenido oportunidad, aunque fueran los partidos de los chicos estos días, no sé si has tenido oportunidad de verlo por televisión, pero ¿qué te parece el ambiente que se respira, el ambiente del frontón, qué te parece? Es un ambientazo, al final tener al público enganchado al partido y animando al final es un punto a favor que te da y de motivación, ¿no? Entonces, muy bonito. Bueno, sabrás mañana contra quiénes jugáis. Aldai Osez, Arrizabalaga, Galeano. ¿Qué esperas del partido de mañana? Un partido bastante duro porque las dos parejas están muy equilibradas, entonces yo no pondría la mano en el fuego por ninguna porque puede salir un partido tanto ganando unas como ganando otras. Eskerrik asko, enhorabuena. Gracias. Bueno, a ver, galtzaileak ze kontatzen diguten. Lehenik etxekoa agurtuko dugu. Bai, prest. Bueno, etxekoa Mirian Arraiza. Ez dozu irabazi, baina zorionak partidu bikaina jokatu duzu. Eskerrik asko, penakin ez, azkenan etxean eta galdu, eta gainat partidu nire ustez gogorra izan dela, eta parekatua, eta, horren penakin. Sensazio berezia, pentsatu nahi dut. Oso ondo ezagutzen duzu pilotaluka, beste inor baino hobeto, hementxasi zinen pelotan, sensazio bereziak, ezta? Bai, azkenean, batez ere hori, gradan ikutxozu eta familia eta lagunak eta boiatzen, eta horrek ere bete egiten zaitu, eta etiko etxean jokatzea, plazer bat, bete. Zu eta Leire beti Antiguan aurrelaria gehiago luzitzen zerate, gaur ere alatxe izan da. Bai, ala eta guztiz ere uste pixka kostaka urduritasunagatik edo ibili gala, behintzan den partez, Leire oso ondo ibili da, eta bai, gozatu iten da, aurrelari bezala gozatu. Mirian, 5 tanto zer egon zerate galtzen, 2 tantora 7 eta 15 etorri zerate, baina ezin.
nik benetan sinisten nuen igual erremonta egiteko gai izango geniala, eta horretik borrokatu inbar da bukaraino, baina bai penakin, ez? Horri ibili gea erremontatzekotan, eta ezin izan dugu azkenean. Gure, aurkariak ondo. Galdu arren, zorionak. Eskerrik asko zen. Ba, berrezak ondatzen digun, falta zaigun lagunak. Nora? Nora? Zule den baliz antigoan? Beste protagonistetako bat, Nora Mendizabal, Arratsaldeon. Txaldeon. Sekuelako partida jokatu duzu, baina ez da posible izan. Bai, partio gogorra izan da ni usteet, ez? Gogorrazken ni usteet gehien bat faiotan erabakiala, faio gehien ni usteet gukin ditu lazken, hor gertuatzen hasteina momentu norgun kalen bato beste iten nun, da berriz alde itezioen, da niset hortxe juntzeugula partidua. Kapellanak esan diete oso arraro egitez ditzaioela hemen jokatzea berrizik lehenengo tantoetan. Ba, pelotaleku diferentea delako beti bituta dagoela bajo eta jo, baina hemen atzelariak txokoan da zabalean ere lan asko egin barra daukazu, Bai, azkenean ohikoa dana baino zabalagoa frontoi hau, eta pelotari asko ez datatzen. Orduan nik uste atzelarik pixka txoko eta zen enkargatu barreala. Eta hasieran nire pixka galdu xamarrez enekila ondo nun kolokatu frontoien dana ondo kurritzeko, baina bueno, nik uste gero laua gutxi ura bera ingela frontoira eta nahiko partido polita deula. Ba, galdu arren eskerrik asko eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Bueno, ba, gu bagoaz goikaldera, orain ja promesa mailako partidarekin izango gera, Apesetxea eta Landa, Etxeberria eta Loza, berala egingo dugu lau protagonisten aurkeztu.
Bueno, lehenengo partiduko gora bera kontatu dizkitzu dugu, esan ere bai finalerako txartela Garaik eta Kapellan lortu dutela, Arraiza eta Mendizabalen kontra partidu, bikain baten 41 minutuko iraupena 22 eta 18 irabaziz. Protagonistek hitzak ere entzun dituzue, gero ungera Andrea Kapellanen aitarekin, Miguelekin, bere garaian profesionala izandakoa eta lauterdian artista eta binakari artista izandakoa. Gelditu gara Miguelekin gero atxeen aldian itzeingo dugula eta asko gustatu zaiola Antigoko giroa. Eta orain, bigarren partidurako pelotarien aurkezpena. Bikote bakoitzean Oiartzar bat. Guazen aurkezpenekin Gerriko Gorriz Beñat Apezetxea Goizuetarra, 18 urte dauzka, 1,74 zentimetro, 76 kilo, erreka elkartekoa eta noski aurrelaria. Bere atzelaria Unai Landa, Oiartzuarra, sekuelako mutil puzka, ia 2 metro, 2 zentimetro jota zizkio 2 metro egitera iristeko, 1,98 zentimetro. Oina ere aparta, 48 zemak edun oinetako erabiltzen du, 89 kiloko pisua eta Oiarte elkartekoa. Partia askotan ibili dira kontroli izango du Oian Etxeberria eta Unai Landa elkarrekin. Oian Etxeberria, Oiartzuarra, 17 urte dauzka, 1,78 zentimetroko altuera, 79 kilo, eta bere atzelaria Errioxarra. Loza, Carmelo Loza, Baños de Río Tobiakoa, 19 urte dauzka, Barberito klubekoa, pelotaria handia izandakoa Barberito eta Burzburuko txapeldun izandakoa ere bai, 1,80 zentimetro, 80 kiloko pisua. Elegante daukagula Antigoko pelotalekua. Inok ez genekin noski seguraldi izango genuen, baina eguraldiaren zai egon gabe jendeak etorri nahi izan du partidotara eta zema jarraitzaile Mikel Oiartzuarren bihotzak ere banatuta dengo dira batzuk Oian Etxeberriarekin, beste batzuk Unai Landarekin, erdibituta. Bai, ikusmina handia sortu partidua, bai Oiartzunen eta bai pelotazalen arten, torkizun handiko lau pelotari eta printzipioz, partidu behar bat ikusteko dana dakan partidua. Txapa irera, sake aurdi. Aurreko partiduan bezalaxe, sake aurdi. Hene dudakat, Unax zen modu zen godan, ze uste eta aurreko astea erdi gaixo pasadula, pixkate antibiotikoekin eta hola, eta gorputza, ze aldartekin ekarri du, ne? Elegantea da, ez dela, Bai. Bi bezala hor dituena, ezkerra bezala eskuina, palanka bikaina, kantxan asko ibiltzen dena, defenditu ere ondo egiten duena, eta lehen komentatzen genuen, atzela ire zemak gustatzen ziren aurrean ibiltzea, eta hori ere bai. Hau bai zalea, aurre eritxitako, jogaldi egiten. Bai. Dejada eta biparetako eta gustatzen zire, bai. Baina,
hain altua Bai. izateko baina nahiko azkarra eta nahiko agila ez, eta bat ere torpea. Ba, begira, beste egunetako ordutegiarekin alderatuz, ordu erdi bat berat dago, bestetan zazpirak eta bost aldera, gaur zazpirak eta 35. Sake Oian Etxeberriak, ezkerrez apesetxeak erantzun. Jaso ezkerrez Etxeberriak. Apesetxearen pelotaka da, bikaina, hau da horreima. Lozak, ezkerrez apesetxeak. Etxeberriak ere bai. Keinu egin apesetxeak, Landak. Bostetik Lozak, bolea zeitxokoan, apesetxeak. Atzera Etxeberriak. Landak zeitik, boleaz Etxeberria. Apesetxearen pelotaka da atzera. Lozak ezkerrez. Landa. Bostean. Lozak bostetik. Lauteretik. Bikaina pelotaka da. Bosteretik ezkerrez atera. Zabalera mozu. Apesetxeak, Jaso Etxeberriak. Unaiz Landak atzeratu. Loz atzerak akorrika, bosteretik, ondo. Auker eskua berotzeko, lehenengo tanto ona, ara begira. Dejada botari izan dugu Unaiz Landak bostetik. Galdu egin du pelota. Eta urdinen aldeko lehenengoa. Bat eta huts. Bai, patu dugu lehen Unai Xagartze gorputzaldik entorrian, eta Carmelo alza beraz. Azkeneko partida hemen utzi intzula. Ezkerra justu zekalako, edo lako zerbait egatik. Saikatuta zebe final erdietarako eta... Errekuperatuta etorrian, edo nola ekarri duen esku. Ara! Utxo! Jaso apesetxeak, ze pelota bota duen Zabalera Etxeberriak. Tanto jokoan da, ezkerrez Etxeberriak atzeratu. Landak moleaz eraman, ez! Eraman, ez! Bieta huts, hau da partidua zera. Hau da partidua zera, Mikel. Haze ritmoa. Partidu bai, hor Zabalean harrapatu duna bainatik harri-harria. Urdinek idatzi nahi baute, gauza askoin beharko ditu ondo. Asko defendituko du gor. Bieta huts Urdinek irabozten Oian Etxeberria eta Carmelo Loza. Etxeberriaren sakea. Bolea Apesetxeak. Etxeberriak ezkerrez ondo atzeratu. Landak zeitik. Atzera Lozak, oso ondo, errebotera dijoa pelota. Landak ezkerrez erantzun. Lozak lautik. Ezkerrez bostetik Landa. Loza bostean. Zeitik Landa. Ezkerrez Zabalera Etxeberriak. Landa Jaso. Etxeberriaren molea, bikaina. Jaso Apesetxeak. Lozak. Apesetxeak Zabalera. Etxeberriak, ia gorkutzen sartu zira pelota. Apesetxeak, Zabalera, Jaso Etxeberriak. Landak bostetik. Loza, bostetik atzeratu. Eraman Landak. Moztu Etxeberriak, Jaso Landak. Lozak moztu, tanto. Hiru eta huts. Lozak pelota jeistea erabaki eta berak egin txokoan, hiru eta huts. Oso partida zera polita, arritmo handiarekin, bizi-bizi. Hau pelotari gozun, igual Urdinak agintzen nahi dira, baina gorriak ondo eusten baita ere, eta... Hor Lozak zula handiak irikitzaitu, atzea jota eta beldurra handia sartzen du. Aprobetxatu respetu aurrean, tanto politietek. Hiru eta huts. Izardi markaren motutzi dute hor kantzan pelotariak. Eta Mikel Txaperena epaia ari zaio agintzen kantza zarduratzenen, kantzaren zaintz zarduratzenen mutikoari nondi pasatu behar duen mapa. Baitzen ba jende lan iten duten hemen, bai realizazioan, frontoia garbitzen, frontoia txukun jartzen, bide nahi bai eskertu egin behar. Jende asko behar da. Sake Etxeberriak. Apesetxeak erantzun, Etxeberria txokoan edarke engainatu du. Lauta huts. Zabalora botatzeko keinu egin eta Apesetxea Zabalerako bidartu baita txokoan ondo engainatuz, lauta huts. Eta Oianen hasiera oso ona, oso oso eta abiadura sartzen, botea eta boleatze baita, baina ondo asmatu ezkerrak. Lauta huts. Saka Oian Etxeberriak. Apesetxeak erantzun. Lozak lautik. Ondo. Zeitik Landak ezkerrez.
Loza. Landak 6. kuadrotik. Loza Riosarrak, errebotera da pelota. Zalantza izan du Landakor. Botibolea zeman, botera jarri. Ez dio pelotak berak esperotako boterik egin. Eta markagailuan 5. urdinentzat 5 eta huts. Bai, xera ona urdinek eta pelota oso aproposa honeako, Ez da taula erreboten sartzen, eman beharreko pelota eta pelota oso gokia. Mezuren bat bidali nahi bali madiguzue, asko zera eta bidalitakoak. Haupa gure bitxapeldunak dionak bat ere bai. Bueno, sake erantzun du Apesetxeak, Etxeberriak atzeratu da. Landak lauteretik. Ezkerka da ederra. Loza jaso zeitik. Ezkerrez Apesetxeak. Loza, Mosterrian. Ezkerrez etxokoak, Bizuetarrak. Paso Ian Etxeberriak. Bestetik Landa. Ezkerrez Etxeberriak. Landa Mosterritik. Boleaz biparetakoa. Ona Etxeberriak. Paso Apesetxeak. Ezkerrez Etxeberriak. Landa. Ara. Dejada bota nahi izan du, baina txapazpira bota du. Ez da ondo eta gutxiagorik ere hasi Unaz Landa 6 eta huts galtzen eta 3 pelota gatuta bera. Bai, Zuloi ikusi dut, eta agindu ezinik bezala dabil, eta hor Zuloi aprobetxatu nahi izan du, lehen tanto aiteko, baina ben importantea atzea jotzea, atzea mina asko iten da, eta pelota honoiek aprobetxatu nahi. Goazen bada, momentu hau utxune hau aprobetxatuz, laguntzaile ditugun auzoko tabernariak eta tabernak gogoratzera. Jose Mari Taberna, Platero, Antigoko Bodegoia, La Nena, Gasteiz, Trikoarri, Ñan Bentaberri, Manzana, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zarika. 6 eta huts. Sake Etxeberriak. Landak bote txarra egin dio, no jaso du. Etxeberriaren gantxoa, kantxarrian utziz, jaso Apesetxeak. Lozak. Ezkerrez Apesetxeak. Lozak bostetik. Ezkerrez Landak. Loza. Ezkerrez Zabalera Apesetxeak. Etxeberria bildu, ezkerreman sartu. Landak atera. Boleaz Etxeberria. Apesetxearen pelotak adatzera. Boleaz Lozak eraman. Azter gantza sortu den Apesetxeak. 3. kuadrotik gorputza hortxe ia ezkerrumaren kontra. Uruzatu Zabalean da harrapa ezina. Ixu izango pelota izkutatzea, Iñaki. Erra izan da, Mikel? Oso ona. Baina, pixka sartu behar da jokoan, oso sasoi puntu honen dago, emaitza oso onak lortzen, hemen eta beste tokitan, eta... Botera hortxe 3. kuadrotik, Mikel Arragi epaileka irazten digo iruzen bakizun pelota dela. Sakea, baina eta Apesetxearen zut. Hor da Apesetxea. Kontuz, pasa, falta. Atera orduko ikusi dugu. Bide okerra hartzezakela pelota horrek, eta lax izan da. Pelota leku hontan, torneo pribatutan badakizu hori antolakuntza bakitzak erabakitzen duela pasa bakarra edo pasarik gabeko izan. Hemen pasarik ez dago eta pasak egin Zalta, Mikel, hori ondo dakite pelotariak. Bai, ia frontoia proposa dela sakeakin arriskatzeko. Horre erreboten zeitun sartzen dezulako, baina restu agartzen ditunak. Eskertan dezulako. Ezkerrez Landak alako tanto egin du aurrekoa, gero sakea gautzeko. Boleaz Apesetxeak. Lozaren pelotaka da. Landak ezkerrik ez eraman. Eian Etxeberriak. Arro atzean jarri. Boleaz Landak utx. 8 eta bat. Bai, xatie beldurrakin, unas, errebotean beldurrakin, da uste lasai hartu behar dut, pelota hau ez da oso bizia eta errebotea ez da ainerre sartzen. Ez da denbora asko Gipuzkoako herriarteko finala jokatzen pelota orduan nagusitan ziren elkarrekin bikote Etxeberria eta Landa. Azoikarren notan da irabazik izuten gainera gurra manazota esaten zian handak. Biltza guztia jokatu duan partidiko honenetako da, gaur ez nazatera. Txarrenetako da horrenik edazko falta delako, baino ara. Aurkiak egon ezkalira ez dakit zer egingo zuen
Lozak pelota hortan, baina alkia daude, eta ezin izan du zabalean Apezitxeak jarretako pelota jasotzerik izan. Esaten nuena, ez dakiela gaurkoa zen mailatako partida izango da, baina ez da hor basi. Ez, dudaki nik usten denik, eta buelta ematen duen, buelta ematen badio, ezker horrekin mina handia indizare. Hor da unaz, pelotak adatzera. Bosteretik ezkerrez atera Lozak, txokoan, ederki. Apezitxeak ederki. Ezkerrez txokan utzi duen, eta 3-8 ere polita izan da. Ikusten da bainat jogatzeko daula, sartzen den bagoitzen tantoa pixka bere aldeak hartzen du, eta oso arriskutsu da. Lota hau pixka gaixo da beste baino baita, Hau da bazaten izuna, Mikel. Tanto abokatu orduko bere ala daude, mejokoan hemen kontu gutxi eta atxedenik, ez? Men broma gutxi bai. Ara, beste bat. Sake arresko, gantxo zabalean, eta Apezitxeak egindako 4-8. Bai, sakea bere ala teatze honeke, lehen tanto asko iten bat zizkizun, denbo hartu eta luzatu pixka da atxeden hori, eta hain ez da taktikoa dira biltzeko. Boleaz, zin. Etxeberria sakea boleaz erantzutera jarri da, baino ezin, eta 5-8. Zortzi eta bat irabazten egon Urdinak, 3 tanton etorri zezki Marria. Eta lehen izan badun eskena luze jondora eta lan asko indago partidua, hau bizkorra doa momentuz. Ezkerrez zabalera sake erantzen Etxeberria. Apezitxearen pelotak adatzera. Lozak ezkerrez. Landa, 4 kuadrotik. Lozak, bosteretik ondo jaso. Arrimatu pelota. Ezkerrez Landak. Lozak lauteretik atzeratu. Segia Landa. Ezkerrez Loza. Lauteretik atzera Landak. Lozak eraman. Atzelari garteko lega tantan. Jizke erabaki Landak. Jaso Etxeberriak. Atzera Apezitxeak. Aidez nola ala Lozak eraman. Landak atzeratu, arrimatu. Ezkerrez Lozak. Apezitxea zabalera. Etxeberria jaso, Apezitxeak aukerako pelota. Keinu eginda Landari utzi. Honek atzeratu nahi ez dugu zetu. Goizutararen pelotak adarrebotera dago bai. Lozak eraman boleaz. Apezitxea beste bat, kontuz gora. Eta handia jodu bainateke baino. Kontuz nioen ja Zapaian ikusten nuelako arriskua eta alaxe joan da Zapaira. Gertu batzen da. 9-5. Bai, hemen aukitu nasek, Eta hon batzuk gozatzeko, gozaka izabil. Sartzen da. Justen da bainatek, arriskua da gala eta tanto bere menpe seitu hartzen dula. Azkar difala partida, Mikel. Bai. 13 minutu hasi dela eta 14 tanto, ja. 9-5. Oian Etxeberria sakea. Apezitxeak erantzun da. Etxeberriak atzeratu. Landa. Zeitik ezkarrez ezin. Hemen beti izaten dut da, Mikel. Zina apuntatuko dut, Etxeberriari Landari galdutzot eman. Lagunde gazu bizkat. Biak ateratzen zezkite, bai Etxeberria apuntatzea, bai Landari meretua izan du. Etxeberria pelotak da horrekin. Hori garai batean. Eramateko moduka zuela Landak. Bai, behartuta galdutakoa jarri daiteke, garai batean jartzen zan da. Etxeberria ere puntatu gara. 10-5. Aber, mezuren badakagun, manez. Kontatu nahi baldin badizuegu, nahi baldin badizuen nundik ari zareten jarritzen. Zorionak Iker Salaberria, Jokin, Mandobat. Oiek ez dian, nundak, bale. Haupa Oian, haupa Unax, haupa Oiartzun. Lehen Antxon. Bueno, hartu dute peloteriak hartu beharreko utxartea. Partioa azkar da, baina ritmoan jogatzen egia baita ere. Bai, abiadura handiarekin. 10-5 Urdinak, Oian Etxeberria, Carmela Loza irabazten. Jokoan datorren larun bateko finalerako txartela. Oian Etxeberria, ezkerre zabalera erantzun. Apezitxea.
Etxeberriak atzeratu, erreboten notik eraman Landak. Etxeberriak beste bat atzera. Landak golea bestetik eraman. Etxeberria txokon, tanto. Ondo engainatu. Behin eta pezetxeak txokorako bide hartu duenerako, berandu. Oso ondo. 11-5. Izaten dana, aurrea jun. Eta baina aurrea nio jun ezkeo. Defentsan gauza zail diten dira azten. Saka Etxeberriak. Ordo hoian. Sakeak gutzatu, apesetxeak erantzun dikaina, zabalera. Ezkerrez apesetxea berriro airez. Lozak iruterritik ezkerrez atzeratu. Landak ostetik. Loza, Herriezararen pelotak da bikaina. Zeitik Landa. Lozak, ondo atzeratu. Ez du erroti pelota horrek errebotea. Landak eskua sartzeko toku justua, baina eraman. Atzera Etxeberria. Landak ezkerrez zabalera. Etxeberria zabaletik, zabalean jarri, barroa dute, bai. Zotamano zabalera berriro, jaso apesetxeak. Lozak, bosterritik. Zotamano zara, utx, goizuetarrak. 12 eta 5. Apesetxeak ere galdu duen laugarnak. Bainateke asko sartu nahi, ikusten duelako dominatzen nahi diala, eta beak ritmo aldatzeko, baina astuta sartzen zeanen, zail duten. Carmelo ondo, agintzen, gutxi galtzen, ez dakit, bakarren bagaldu dut, abundatuko zen duen. Ez. Tanto bat egin dut, eta galdu bat ez. Oso ondo jogatzen. Saka erantzun. Apesetxeak. Aire zeren. Etxeberriak hirugarreko adrotik botena. Landak bostetik. Bostertik Loza. Landak atzeratu. Loza jaso. Ezkerrez Landak. Etxeberria. Loratu da pelota mintxe atzera. Errebutu notik Landak ezkerrez ondo eraman. Etxeberria zabalea jokoa. Apesetxea jaso erne egonda. Lozak atzeratu, arrimatu, ezkerrez Landak eraman, airez. Etxeberriaren pelotak adatzera, Landak ezkerrez. Etxeberriak gaizki botatako dejada zabalean. Apesetxeak ere zabalera baita ere Etxeberriak. Jaso apesetxeak. Lozak ezkerrez. Zabalera kantxo apesetxeak, Etxeberria txokora. Apesetxeak ezkerrez. Ezkerrez Lozak. Landak ezkerrez jotaka pelotak adikaina. Lozak goleaz. Apesetxea txokoan, jaso Lozak zabalera, Landak balekoa du. Etxeberriak, pelotak adatzera, Landak ezkerrez eraman, Etxeberriak aukerako pelota txokoan, azeratu, gantxo zabalera apesetxeak, Etxeberriak, ezkerren majo pelota kantxar dira, Landak iparetakoa, airez Etxeberriak, Landak lautik, Loza. Errebotero da pelota, aire zondo. Beste aukera Loza, piparetakoa, ez du bateri ireki, txokora apesetxeak, jaso Etxeberriak, Landak azeratu. Lozak goleaz, hau da tantoa. Ezkerrezan Etxeberriak, Landak ezkerrez dejada txokoan, Loza berare aurrelari, atzera, goleaz apesetxeak eraman, ezkerrez, ez dakit, falta. Bai. Lozak jo egin du. Ikutu hindu bai, golea joptego zaiak ere hartan. Abar ikusten dugun errepika, bai, hor jo egin. Behazkuntekin, baina jo egin. Eta lau pelotarik. Tanto bikaina, Mikel? Bai, oso gainean, lau pelotarik. Pelota hori bajua da, eta denak hor lauen barrun, airea, eta tanto bizia. Mikel Txoperen aurrean epaile, oso ondo gonda, ondo dirazidu. Ez dago inolako protestarik garbia izan dela. Zaila epaien lana baitare baita, asmatu du, baina asmatu ez dalu, pagarren bat altxako litzake eta erantzu bizun ondiko lana. Zu pentsa futbolean gaur egun zenbat tresna dituzten eta ze zaila dela da ere, ezta? Eta gero denik pasatzen zaigu. Ikusi behin, bost aldiz eta geuk ez ditu gauza garbi izaten da behin bakarrik ikusi zereinik eta bizta. Bueno, amaitzak, lehenengo partidoko goratuko izu eta emakumezkoen finalerdia.
Leire Garaik eta Andrea Kapillanek lortu dutela finalerako lehenengo txartela. Miren Arraiza eta Nora Mendizabalen kontra 22 eta 18 irabaziz. Eta bihar jokatuko dela bigarren finalerdia Aldai eta Osez batetik, Arrizabalaga eta Galeano izango dira bestetik. Eta orain, gizonezkoen promesa mailan, jokoan daukagu lehenengo finalerdia, bihar izango dugu bigarrena, eta momentuz urdinak errezari gira irabazten. Segi eta utxekoarekin hasi gira, 8 eta bat eman dira, eta segitanteko arrentarekin jarraitzen dute, 6 eta 12. Apetetzea sakea, intentzia guztiarekin Zabalera. Loza jaso. Apetetzea girutik ezkerrez. Loza. Seian. Zabalera mozta apetetzea ederra. 7 eta 12. Zenbat egin dago Beñatek? Hala? Egin dagoak zenbat Beñatek? Bost. Bost egin dago. Bueno, lau jokoan da sakearekin bat. Ondo jolasten Beñatek. Zartzen danen abiadura aldatzen da, eta usten da fresko daula. Nik sakak ere Mikel egindako hartzen dut. Batzutan berriz zen, besteak utxekiten nioez, azkenean zuk egindako. Intentzioz pelotar jartzen da. Landa, 7 eta 9. Ezkerrez Loza. Iruteriz de txokolata, tanto. Ezakit hori nahi izan duen, baina ala aterra zaio eta txokolan tanto. Bi ezin dagoan ikustez, Eskubikin beldurka dabil da... Bai, berak egin duen keinoagatik ere, esan du, bueno. Ala atera zaidek eta ala izan. 8 eta 9. Sakeako izuetarrak. Boleaz Etxeberriak. Apetetxearen pelotak da. Botamanoz Lozak kanpora. 9 eta 9. Abato zeinaki, handi hartu dute, baina... Mikel, 7 batzen egon dira eta 3 etorri dira. 12 eta 5 lehen eta orain 9 eta 9. Eta arresku egusten zaio baina. Sakea Beñat apetetxearen zat. Hor da Beñat. Sakea gurutzatu da. Ezkerrez jaso Lozak. Landak ezkerrez. Eta oso, no. Boleaz Loza, apetetxeak aukera, keinu egin, utzi. Ara, bueno, eraman du Landa bintzat. Eta orain bote lasterrean etzin erreza. Lozak aukerako pelota, joz hartako atzera. Landak ezkerra ere zeraman. Etxeberriak oztu. Landa jaso. Zabalera pelota. Eskuino Loza, Boleaz apetetxea. Ezkerrez Etxeberriak, ez du txerra apetetxeak. Txokoan moztu. Etxeberria jaso. Landak eraman. Ezkerrez Etxeberriak. Landak zeitik. Lautarria Lozaren pelotaka da. Ezkerrez Landak eraman. Baian Etxeberriak. Boleaz Landak. Etxeberriak partida askotan lagun izan duena gaur etxai. Ezkerrez eraman Landak. Etxeberriaren pelotaka da rimotutakoa. Landak hau ere eraman. Loza. Atzera. Zeitik Landak eraman. Tantoako gorra doa. Lozak iruteritik. Gantxo Zabalerako izuetarrak. Etxeberriak eskuinez kantxa erdian bote. Bosterritik Landa. Ezkerrez Lozak atera. Boleaz apesetxea. Etxeberriak irutik. Loratu pelota atzera. Bote txarra egin dio. Ondo Landa. Aukera Etxeberriak Boleaz eman. Apesetxea jaso. Ezkerrez Lozak. Ezkerrez apesetxeak. Ezkerrez Lozak Zabalera. Apesetxea jaso. Dejado berak Zabalean. Tanto. 10 eta 12. Tanto gorra, Tanto politak asko, Mikel? Bai. Gusten da pixkat puntu bat, igual Beñatek markatzen du, Urdinan uste arrizko gartu behar dituela, sartzen nahi daunaz pixkat, bona egiten behintzat, eta horren tantoa bukatzea ez bada juten, luze ingo zai partidua jota. 24 minutu partida hasi dela. Eta oraindik garbi dago erabakitzetik oso urruti dagoela. 10 eta 12. Sake apesetxeak.
Sakearekin tanto bat egin du Apezitxeak eta sake bat galdu ere bai, luzegi ateratzean. Hor da bainat. Zabalea mote egin, sakea gurutzatu. Ezkerra Rozak utz. 11-12. Kanto agarrea. Haitxe daude, Uste pixkat urduri jartzen nahi diala urdinak, abantaia galdu dutelako, baina... Zazpi tantoko arreta Mikel biat izan dute, 8 eta batean, 12 eta bostean, eta hortik honuntz, 6 eta utxako partziala gorria sartu dutena. Hor da bainat. Erdi ateratako sakea. Rozak zeitaritek erantzun. Apezitxak ezkarrez atzera amin Zabalera. Alkioiek ere pixkabak enduko balituzte, edo batzerago jarri kalterik ez. Kenduta igual atxeen alditan jartzea hori. Bai, edo, jendearen gana gehiago karri. Apezitxak beste bat eta amabinean. Partidua da, ematen zuen hasiera erraz hautsi duela eta erraz jongo ziela, baina... Alde handia izan dute, baina... Zazpitandeko. Eta baina harrapatuta. Bai, eta atzetia torna beti konfiantza egin, da... Lehen aurretik zijoana beldurra egin. Rozak, txekoan. Ritmo markatzen ari dena Apezitxea da. Bai, dude da. Ezkerra Rozak atzeratu. Landak eraman. Boliaz bipaletako adarra. Tanto. Oleak ada latza, Bipareta elektriko, Badu arma hoianek, Olea bere golpe indartsunetakoa da, eta... Lasilak atzeatuta hobetu. Zelen ikusi dut, ez dakit zintzen orduan. Ploza uste gerturatu dela garra baten. Pelota batera eta... Esan dugu, Javi Herriko lagunari eta bintzata alkiak atzeratu ditu eta hola hobetu. Inori kalterik ez eta pelota bila joan behar izan izkero, mesede. Sakera hoian Etxeberria. 13 eta 12. Bolea Apezitxea txakora. Etxeberria jaso. Landak ostoretik. Ezkerra Rozak ezin. 13. Ez dut intzaio, rival hoianek sartzeko atzu, baina pasatzen utzi, eta txarra egatzen direk, paetea dikozen. Bigarren berdinketa, Mikel. 12 egon dira, 13 daude, partidiko bigarrena. Bai, baina ikusten da bizkate igual dinamika aldatu dela eta gorrien aldea o zela da gehiago agintzen duela. Baina eta Apezitxea sakera. Sake gurutzatua, Zabalera erantzun Etxeberriak, Apezitxea txokora, edarki moztuz tanto. Txost egin dio. Eta lehenengo aldiz gorriak markagailu horretik. 14 eta 13. Eta momentu garrantzitsua izan daiteke, beti atzetik junda aurretik jartze honegin, konfiantza asko hartzeko. 12 eta 5 egon dira galtzen, eta 9 eta 2 partziala sartu dute. Eta indako mordoska azkenean bainatek, Bai, 9. Ezkerra Rozak sakea jaso. Landa. Rozak bostetik. Apezitxea Zabalera. Jaso Etxeberriak. Ezkerra Landak, pelotaka da bana. Rozak seitaritik eraman. Rozak atzetik etorri jaso du, Apezitxeak pelotaka da, atzera, Etxeberria, ara. Goezak kolta, bai, kolta. Bai, ondo mandako, za? Nekara arrega atzoko epaia Mikel Txapernari begira galitu da, ze eman ez eman, bai. Bai, movimentua, ondo manda. Ondo mandako. Hasi hasi da bizkate, ezkerrakin gozatzen, eskubiakin gozatzen nahi zaio, baina ezkerrakin oso ondo. Bai, eta baina dola joan bitartean, berezat ere,
konfiantzak gehiago hartzeko modua. Txokoan apesetxeak, Etxeberria jaso. Landak zabalera. Gauzak bildu. Ezkerrez Landak. Oso ezkerrez. Lozak Ostarritik. Apesetxeak, pelotak ada bikaina, atzean emitxe zabalean. Motibo lehaz Lozak, ezin. 15 eta 13. Eta Loza pixkat, nekatzen, urduri jartzen eta... Bai, oso segura hasi da, baina honek ere Mikel jakatutako lau. Bai, eta bain bizkarra zineak utxi, bainat ezin pasa eta urduritzen behar. 15 eta 13. Bi tantoren aldea gorriak, Beñeta Pezetxeak eta Unaiz Landak. Hor da Beñat. Saka erdira. Loza jaso. Landak azkerrez. Loza erdian Loza. Pezetxeak txekoan. Bada Etxeberria, jaso. Beste aukera Pezetxeak. Argi min hartu, Oianek. Bai. Petxarra hor paretan kontra. Bai. Aber, errepikapena ikusten duen, Mikel. Bai. Itzo bigarren kuadroan pelotaren bila joan denean. Bai, lehen duela pare bat ere lesionatu hauntzen Sorbaldatik. Herri arteko finala Natarian da ez dakit. Sorbalda bera duen, bestearen. Bai, orduan Iriazabaleko partida hori zen izan. Hori da, eta horra esi izan zen uste. Paretan kontra, lurran kontra golpe txar bat hartuta. Aber, baze erabekitzen duen. Segitzeko moduan duen. 16 eta 13. Ez dakit. Zein duen momentu zaurkean eseri. Motiko gorra da, eta ea... Mendator, eskaidetan bera... Vicente, sagestare. Ea... Launtzeri balde. Kirolari askorekin. Masaje emaile aparta. Eskuzkoak asko maite dutena. Ia baino gorra. Bai. Beti erretiratzekotan, beti ustzekotan da ezin utzi. Gazta handikoa bai. Gustatu iten honi ere, kirola mundu hori eta... Bere garaian korrikalari oso izan dakoa. Bai, ala diote marka oso nakarritakoa. Gaur egun baino ospea handiago zuen orduan Nartzako txapeketak eta Gipuzkoako txapeketak eta Lasartekoak eta denetan artista izan dagoa. Mamentxego da bat, zalantza den. Momentuz Vicenterekin dijo aldagaletara. Ea, masaje txiki batekin, pixkat golpe hori harintzen dion eta batzeko modu, no? Partida oso politia ikusten egin. Bai, oizte esan berri izun, gauza da oso partida politia ikusten ari gara. Eta hortxe ba... Bigarren kuadroan, pelotaren bila joan denean. Hartu duen Zartakoa Azkarremaren kontra. Errepikena pena behin da ikusi. Eta bota duen oioak nahiko adirazten zen, bai. Antzerkirik ez egon hori. Ez. Penalitzak bere lehenengo partaidetza uste dela hemen, karroketa honetan. Oso papel hona iten nahi zen eta horla bukatu beharko balu. Penalitzak. Bueno, ba... Jakiten dugun bitartean Oian Etxeberriarekin ze pasatzen, zure gibenarekin Miguel Capellán elkarrizketatuko dut.
Gurekin bere garaian profesional izandako pelotari handi bat, Errioxarra, bere alaba lehenengo partida jokatu du, Miguel Capellán, buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Decía que un gran pelotari, un buen profesional, un campeón, que sigue estando en los frontones. Sí, así es. Pues tuve mi época como aficionado, como profesional. Disfruté mucho del mundo de la pelota. Contigo también. Bueno, muchas gracias. Y bueno, pues ahora pues por suerte hemos vuelto otra vez, bueno, no lo habíamos dejado nunca, ¿no? Pero hemos vuelto otra vez con la pasión de un padre con sus hijos en los frontones. Ahora pues me está tocando con mi hija Andrea y ahí estamos, pues trayéndola a todos los frontones que se la requiere y la verdad que disfrutando muchísimo. No sé si te voy a decir igual o más que cuando jugaba yo. Pensábamos que un hijo o una hija de Capellán tendría que ser delantero, ¿no? Pero tu hija zaguera. Pues mira, tengo 2 hijos. El chaval me juega de zaguero también, Rubén, con 20 años, y Andrea, pues con 17 también de zaguera. Yo les decía, pero no vais a jugar delantera. ¿No les enseñaste tus vídeos? Sí, pero no sé, andan cómodos ahí atrás, les gusta, están apasionados con la forma de jugar de los zagueros y oye, pues yo no les quito el lance y están disfrutando mucho ahí. Bueno, hoy has venido y tienes que venir el sábado a la final otra vez. Sí, nos toca repetir otra vez, gracias a Dios, el venir a jugar la final. En un partido que ha sido muy igualado, ha sido yo creo un partido muy bien jugado, las 4 han jugado muy bien, es un frontón un poco peculiar, el antiguo, muy bonito. Mira, una pena que no haya podido jugar yo aquí porque creo que habría disfrutado mucho. Todavía, ¿eh? Bueno. Todavía lo seguimos autoridades a Saralegui, sí, es verdad, sí. A Coca. Que tuvisteis una cuadrilla de pelotarios de viejas glorias, diríamos, que tienen mucha pelota en sus manos, ¿eh? Y bueno. Me ha gustado, es un frontón agradecido para los sí, además eso es, que es un frontón que hay que ser un poco pillín, hay que saber hacer la jugada, el aire es súper importante porque el rebote está cerca. Y la verdad que es un frontón pues muy bonito para jugar y para que el público disfrute además. Bueno, Miguel, luego seguimos porque creo que vuelve Ollán Echeverría a la cancha. A ver si hay suerte. Sí, venga. Muchas gracias. Bueno, bakantxan megan egin garrako lanak egin ditu eta jako ikandeango de berriro. Ea Ollán Etxeberriaren nazten ezertxo ere. Bueno, zerbait izango du, kolpean duelik ez dago baduela, baina... Baita, hasiera batean beldurra ere bai, baina, a ber, eskertzeko alare, ingo duen esfortzua, eta partida jarraitzen. Miguel Capellanekin egin zen, zema gozatuko zuen pelotaleko ontan berak usatzen zeio jokoarekin. Bai, egotik bizi horra moztuta. Bueno, tata jokan da, Masegi eta Amairu garriak irabazten. Apesetxek eta Landak. Rozaren pelotaka da. Landak azkarez ezin, dira. Landa horrientzak. Min hartzeak inerroi favorez, baina gorrientzak hori onaldi hau, bat ere ona izango, zetik aurrera zetozten. Eta geldi honekin, gara burtatzen. Ikusiko dugu Ollán Etxeberriak ezkarrez pelotaren bajotzen baldin badu, keinu larririk egiten duen edo... Hor da Ollán. Sakarekin dugu gantarik egin. Atera du. Ezkerrez Landak. Lozak bostetik ezkerrez. Landak ezkerretik. Lozaren pelotaka datzera. Ezkerrez Landak. Atzera Lozak. Boskeretik Landak. Etxeberriaren pelotaka da. Landak ezkerra ere zeraman. Etxeberriak esku binuz. Goleaz Landak ezin. Amabos eta amazei. Bueno, tanto batera. Bai. Eta, bueno, ezkerra egin ez du jo, baina untzako gokin atera aldagelatik, esku ikin baina jatzea jotzeko, eta... Bai, eta igual espaldi badu behartu beharro behetxe. Bai. Bale, gorra daten. Amabos eta amasei.
Ezker landa bosteretik. Lotzak bostetik. Ezker goizuetarrak eta Amaseina. Begira, 16-13an jokoa eten. Eta azken hiru tantoak urdinak Amaseina. Bai, izan dugu ez da hola jagiteik egonaldiak ezeen horingo dion, oianik argi dago ez. Baina gorri ere halako dinamikan etorrita, favorea hendik ez. Eta momentuz, urdunintzat ez. Aian Etxeberria sakera. Ezker zapesetzeak erantzun. Lotzak irutaritik. Landak ezkerrez entregatu dago, zudan Etxeberria dietzi. Honen pelotak adantzera, Boleaz Landak eraman. Lotza aurrela pelota bila, bigarren kuadrotik atzeratu. Boleaz Landak hau ere bai. Etxeberria, kantxarria, moztu. Apesetxeak gora. 17 eta 16. Urdinak. Etxeberria eta Loza irabazten. Laura utxako partziala. Bai, eta ikusten. Kolpa hortu dunetik, denak bere gintzat. Bai. Eta bizi eskuik gaina bain, Zerre puntu batekin bezala, eta Loza bai oso, ezkerreko pelota denak bera gartzen, ortsokopoak eta lan hona iten. Aire zerantzun sake apesetxeak. Etxeberriak atzeratu. Landa bostaretik. Irutarrian Loza. Landak atzeratu. Zeian Lozak zabalera ondo. Jaso apesetxeak. Ezkerrez zauduen lehenengo pelotak Etxeberriak. Keinu itxusirik ez du egin. Ez, gozo sartu eskuan, hartu altura eta hau nahikoa. Beste batera ezkerra, jo eraman du. Atzera apesetxeak. Lozak aire zeraman. Apesetxearen bolea. Beste batera ezkerrez zabalera Etxeberria. Bueno, eta momentuz hiru jo ditu eta nahiko txukun. Eta keinu larritik ere egin gabe. Ezkerrez Lozak. Landak eraman. Atzera Etxeberriak. Boleaz Landak eraman. Ezkerrez Lozak. Landak hau ere eraman. Etxeberria atzelari, biparetakoa. Boleaz, apesetxeak utx. 18 eta 16. Urduritasuna baina, urdinen Ostantoko partziala. Galtzen ari zirenak eta kolpe hartu duenak, hiru tantoz galtzen ari zirenak, buelta eman dioten 2-0 partzialarekin. 18 eta 16. Partida luze dijoa, baina baita ere noski kontuten hartu behar dugu, utxarte hori izan dugula. 54 minutu gainerakoan. Partida gustagarria, ritmo handin, da tanto behar guzti nahi gara. Jaialdiko lehenengo finalardia ere Mikel oso polita izan dugu. Leire Garaik eta Andrea Kapillanek irabazi duten 22 eta 18 Mirian Arriza eta Nora Mendizabalen kontra. Eta hori oso polita ditu. Eta gero, bako nahi du barra, zutenak ondo zagotzen dituzun Jonan Alberdi, Eken Gizeaga, Unai Aniano, Itxena Pesetxea. Horrek ere ora egitara bari begira oso partido polita dago. Bai, barko gartela oso. Eta elite mailakoa, esan duzun bezala, oso parekatu espero dena eta beste finalerdietako baimenakin, finala izan zitegena. Apesetxea sake zabalera erantzun nahi dez. Etxeberria txokora. Jaso apesetxea. Rozak eskatu. Eskobinez atzera. Lauteretik Landa. Zondo. Bostetik Lozak. Zabalera apesetxeak. Etxeberria jaso. Landak eskerrez. Lozak. Landa bostarrian. Lozak atzeratu. Landak. Loza pelota bila irutarriena. Apesetxeak eskerrez txokora. Eskerrez etxoka Lutzi Zebarriak. Atzera apesetxeak. Lozak eskerrez kanpora. 17 eta 18. Hor bukatu da. Urdinen 5-8 partziala. Bolada dikaina. Tanto batera berriro. 17 eta 18. Dirudi pelota aldatu gautela. Asmatzen dut. Zer iruditzen dituzten materiala? Alderik dago batzuk eta bestek erabiltzen dituztenen arte. Bai, partida hasieran urdinek ateatzen abizka bajusio batzan. Gorri gateatzen zutenakin, baina
Eta goitza bere estiloan oso egokiak, frontoioetan ez da larrexa, asmatzea. Talde hortatik hasiera artea gai, behar pelota jartzen duten, eskerrak eman eta meritua onartu hartzen. Eta dago erraza, lanera. Amazazietan ezortzi. Ezkerrez lozak sake erantzun. Zekoan, Pasa Apesetxea. Ezkerrez botera Etxeberria. Apesetxeak egin egin utzi landari, honek atzeratu. Lozak utz. Landaren zazmeritua emezortzina. Landa partio horretik aurrea asentatu hau, Hogeita banaka ikusiko dugu, ba? Eta bostea, sorian bezala gaur. Orduan hogeita irura. Jarrona, hogeita irura. Hogeita bina egiten batik hogeita dago. Ni nahiago hogeita bian bukatuko balitz. Ni urtan kusiko niz. Bai, arraro ingo zaigu. Baina ala dago erabakiteta. Sakea boleaz erantzun. Apesetxea, zabalera. Lozak, josoa. Apesetxea ezkerrez. Kozak, gota. Badauzka dudak, a ber, errepikapenean noleko zen dugu, Mikera. Ez tekin ez ote da Dudakoa, zaila erabakizea, egia da unaxat muitzen aizela, Carmelo ondo iritsiko zen baita ere, baina... Hemen sortzina. Apesetxea sake atera. Ezkerrez lozak. Landa. Ezkerrez lozak. Jokoan Apesetxeak. Merezita, mezorta. Iruta hotxeko partziera orain gorriak. Buelta eman diote, Bai. Momentu txarra pasaduko. Galtzen ari ziren, emezortzio eta amasi, iruta hotxeko partzialekin iragozen. Atzera sakea, Apesetxeak erantzun lozak. Landaren pelota gara, ze bigarren parte seguro egiten ari den. Bigarren zatien oso eman. Ezakit. Eta zertzere pasa baino, aurretik gurutzatu zaio eta fijatu da landa, baina bueno, eraztuko moden izan den ezkero ezerrez. Jokoan Etxeberriak, Apesetxeak jaso. Bigarren botean dute, bigarren botean. Hogei da, kostatu zaio, kostatu zaio. Bai, ez du bere alagoan altxa, Duda Duda hondik ematen dizkidu. Deri bainela irigitu zen. Zabalego arrastoan larri zen eta ez dakit. Berriro errepikapena. Nik zuzenekoan ezin izan ez duen nabarmendu, baina hemen. Ona, ez da? Lehenengoan dala esango nuke. Nik hemen. Horra aurretik beste pelotaka da batean da, polemika sortu duna, Unaxek ezkerrakin zeukana eta Carmelo gurutzatu zaiona. Ja, protestatu du eta presio horrekin, igual. Deretzat lehenengo botean eramana Oian Etxeberria hondetik. Epaiak esan duzet. Sakea baineta Apesetxearen zat. Ezkerrez goza jaso. Landak. Oso onak, Atzeraka korrika Carmelo batibolea. Gora! Hogeita bat. Aipatzeko buelta nola mandien Unaxek baita. Hasieran Endurro ez da oso inseguro eta bero. Galtzaile hasi da. Konfiantza hartze hori zaila da eta hori aipatzeko baita. Bere lehenengo tanto egin aurretik lau pelota zeuzkan galduta eta gero Azpeitia gehiago galdu eta hiru tanto ere egin ditu. Okerrezuan hau iaz finala jogatu zuen eta urten ere tanto agarrean momentu. Sake atera goizotarrak. Loza jaso. Ezkerrez Apesetxea txekoan. Jaso Etxeberriak. Landak lautik. Loza jaso. Apesetxeak ez du ondoko gantza. Bolea zora egizutarra. Loza aurrean irutik atzeratu. Landak azkara irez. Etxeberriak itik atzeratu. Landak azkara zairez eraman. Etxeberriaren pelotaka da atzera. Ezkera irez Landak. Etxeberria beste okera bat txokoan hau. Tanto. Emirezi eta hogeita bat. Tanto politia oianek, Orpegi eman da. Oian bera ere, sakolako partioak egiten ere ez du, pelota bakar bat. Oso ondo oian, oso langile. Egindako azazpi dauzka. Abiadura sartzen. Venga, Loza, tú solo.
19 eta 21. Ez dakit iaz, bainat ez dute zen finaletik tanto agarra gehiatu, gabiron bakin, ez dakit, eta joita ez dute zuen galdu, argutuko ditu jabean ikarrizketan, horre bai, ez du, barruan edo kanpoan. Apetitxeak ezkerrez, Rosak. Minuterritik apetitxea, Boleaz Etxeberria. Aire Zabalera, barruan dute, ala izan zen. Bai, baleka. Ezkerrez apetitxeak, ezkerrez Rosak, Txokoan apetitxeak, tanto eta bukatu da partidua. 22-19. Aurreko partiduan pelota zalea guztua zela, hemen ere bai. 52 minutuko iraupena. Partidu zen, Suertea gaur etorri diren pelota zalea, Mikel. Bai. Orain arteko bi partiduak ederrek atera dira. Euria bildurri gabe etorri danak, nezita diskutatzen nahi du, Gustatu zaizula partida, eta? Bai, partida ona, Lau pelotari kondo, hasieran unaz dudakin, baina hori buelta eman diota partida ona jogatu du. Eta Beñate maila aipatzeko baita, oso ondo jogatu du Beñate. Bueno, zu lasai, buelta bat gaur aldi metzu eman, ni bekaldera no, protagonizazia kontatzen duten. Ederki. Sidra Euskal Sagardoa y una bodega Bai. Y el segundo sorteo de Pino una pelota de la cafetería Mikel, Sidra Bai. y otra bodega de Pirangabote. ¿Tiene que ocurrir que lo traiga? Bien. Venga, al líder venimos de María de Acorú. Irabazetako da gurekin, igazetzen posible izan, finalera llegatzea, finalerdia galdu, aurten bai Beñat, zorionak. Eskerrik asko. Oso partidu polita jokatu duzu. Bueno, partidua polita ez tanto asko ondu dira, inak. Falloke nahi bino gehiago. Desente fallatu bost bat erori zeina, baina bueno. Azkenen atere duta oso kontentu. Bueno, pelota zalea pozik. Ni Mikel Aranguren lagunarekin egoen, da biok esan dugu partidu polita izan dela, ez zuen ez. Akaso, barrutik eta kanpotik partidak diferente ikusten dira. Bai, askotan kanpotikan diferente ikusten da ez, barrenen gauzak diferente dira, jokua beste bat da, kanpotik antzeatzen dena bino. Baina bueno, bastante partidu polita izango hori izan bazute eta oso kontentu. Azte buelta eman diozun, Galtzen egon zerate, 8 eta bat, 12 eta 5. Azte buelta eman diozun. Bai, nik uste asko sake rematen indula ez, tanto asko hor jondia, oianeke asko sakatu nik airenen inain ongik entzen, eta gero berako songia proestentzun eskuinakin, eta nik tanto desente intut, sake rematen, eta, bueno, ongi. Guztira, 12 tanta puntatu dizkitzut, horietatik 2 sakearekin. Jokoan 10, bi gehiago 12. Bastante zera politia da, ez? 12 tanto inak, gustora. Fallatuk, kontatu altxizo fallatutako. Fallatutakoak 6. 6 fallatutako asko baita, gehi. Ja, bueno, frontoi honetan azkenen tanto inimar da, eta zehatu fallatu, pues azkenen batzuk fallatuk aterea, eta bueno, irabazi dut aurrera. Bueno, Beñat, pausoz pasoa, horrena zen final horretara sartzea, orain finalera iristea, lortu duzu, orain ja finala irabaztea falta. Bai, hori ja asko xamarreskatze izango da, bino saiatuko gatu gabe. Eskerrik asko, zorionak. Zuri. Unaz ez egotatzen dugu. Unaz, arratsaldean. Bai, berdin. Zorionak. Zer asko. Kosta egin zaizu aurrena, ez zeuden bat ere eroso, gero ja bai, bigarren partea kompleto jokatu duzu, baina kosta egin zaizu jokoa sartzea. Bai, hasieran oso deroso eta gero, pixka txikundura, baina partio kaskarra indula esango nuke. Aurreko azten erdi gaixo ez dela birus batekin, eta igual horregatik binean, bai, txarra fallo desente eta
Beñatekin dugu horrik izugarrizko partidua eta oso pozik horretik. Atze burruka zenokan barrutiko Jan Etxeberriarekin, berak ere garbizokan zurekin sekulakoa zuela, baina garzu izan zera nagusi. Bai, gaur ni bino beste askotan bia eta atzea zila kargatzen, banekin atzea kargatuko zutela eta nik alban buena inbernula, eta hoxe, gaur gure aldeata eta postikan. Ez dakit, Ogianekin hitzekiteko aukerarik izan duzun, orain aldagletara joan da Vicente Artolarekin, ez dakit kolpea bakarrik izan duen, jokoan ez digu gehiagirik antzeman. Kolpeaz aparte beste zerbait zuen, baina ez zera berarekin egon. Ez, galetu jozte beso ezten guz, normalen bezala lehen maina aldagelta juneko zuen, eta oan galetuko jozten guz, eta haber ez erretzen. Ez zuei. Aber Herrio xarrak ze kontatzen digun. Bueno, Carmelo, buenas tardes. Buenas. Habéis jugado un buen partido, pero no ha podido ser. Sí, una pena al final en el 15 igual, es que se ha lesionado Ollán, pero bueno, hemos podido hacer hasta 19 y bien. Habéis empezado mejor imposible, os salía todo. Habéis estado ganando 8-1, no se ha podido mantener la ventaja. Sí, hemos empezado muy cómodos en el frontón y jugando los dos con mucha confianza y bien. ¿Qué te decía Ollán? ¿Que ha sido nada más el golpe o parece que tiene algo más? O... No, de momento parece que ha sido solo el golpe cuando se ha dado contra la pared y esperemos que no sea más. ¿Terminó el campeonato para ti? Sí, una pena no haber llegado a la final, pero muy contento con el campeonato que hemos hecho. Gracias, Carmelo, y enhorabuena. No está mal llegar a las semifinales. Muchas gracias. Bueno, utxarte txiki bat eta berehala labozo minutu barru, hementxe gera, nagusien falta zaigun partidoarekin, Alberdi eta Lizeaga, Amiano eta Pezetxaren arte. Bueno, Oian Etxeberria gurekin, zer modu zaude Oian? Penakin, bueno. Izan da hor, bigarren kuadroan jantzea pelotaren bila, gorputza ormaren kontra biali, sorbalde mina. Zer sentitu duzu orduan, da nola zaude orain? Pues momentuan beldurra hundi jauk dut, ez? Lesigi iguala pasan unidia estaleko partio batean, golpe iguala, paetan kontra jo nintzen. Eta golpe hartu duten momentuan esan dut, ja berriz dut aberria. Eta ez da. Momentuan errabia hundia, halako partioa eta horreun eta, pues, errabia ez, txaplaketa importante batia nola mina hartzea, pues, pena mateu, eta, penakin. Vicentek igurtzi batzuk eman dizkitzu, kantxara atera zarenean gukan botik ez duen, ezertxo erantzen batera, esaten gure, keinu larririk eta egiten duen, saiatu zerera horrena eskuiarekin jotzen, gero ezkerarekin jo dituzu pelotak edak, eta kanpotik ez zuen ematen, baina mina izango zenun. Kiston mina, getzen du besoa indarri gabe bezala eta ez zintzu ezer jotzen zuen, mutzen zuen aldiro, ziztako bezala ematen izola mengoten doian, da mina izugarri, igual kanpotik ez da nahitzen guen, ni barrotik angin kustan mina. Partido pena, ze ondo hasi zuen, bukar arte gero hortxe mantendu duzu azkenengo momentura arte esperantza, baina ez da posible izan. Hasian nik uste oso seria hasi gara oso gustoa, bile komodo sentitzen ginen kantxan. Eta gero Beñatek aurrin pelota bizia hartu du, asmatu du, eta 8 eta 5 jarri geha, eta gero denbozan hortxe bile geha, eta guk fallo batzuk intugu, eta orduan bai aukera eman jogu aurreiteko partioan zehar, eta uste dut erdialdian ez dela izan golpia eskusa ez, Beñat aurren ikiarra izan jolazten, unaxatzean izugarri eusten, eta ematen, eta hola irazte partioa zaila. Iria Zabaleko partidarekin akordatzen naiz, nola utzi zenun, da gero handik gutxira herriarteko txapelketako finala zenun, Aruntzara ondo iritsi ziren,
ondo iritsi zinen, ez dakit, orain deskansuren beharko duzun, edo... Bai, orain deskansua ez, berez ostiralean ekan lezon, eta ez dakit egia esan. Bihar Bixenten gana junguna masaji hartzea, a ber, seguntaz esatiten, pues jolastiko dut, eta ez. Bazkarrik asko Oian, animo. Asko. Pero es de aquí, galdetu ez zurrik hori. Yo no sé, yo te digo por lo que me ha pasado aquí. Bueno, egin beharreko elkarrizetak egin ditugu, protagonisten hitzak beraz ondo dakizkizue, eta zuk komentatzen zenidan Mikel, Idiazabalen izan zuen, toki berea desio. Han atxeen gutxi hartu zuen, gero harri harteko finala zeukalako, hain zian lezun daukalako kompromiso finalean, eta
Bueno, ezin nola orain ezertzen esan ostiralari begira. Bai, suerte txarra, bain izaten da abuztu bukaera hau partidu desenteko momentua eta toki berean min hartzea eta final aurreko baten, da lezon etxetik gertu txapelketa garrantzitsu baten, sorte txarra. Eta esaten izuna, jendeak kanpotik asko ikusten duela eta posi zen Beñat Apesetxea, bere familia Cambrisen eta Bilena eta handik ikusi dutela partidua. Egerazio da. Goizuta, herrialde guztita zabalduta. Aber, mezurik iritsi zaigun azken handi honetan, esan dugu, batzuk Cambrisen, beste batzuk aber nuntza biltzaten. Nahi duzuna komentatu, baina bereziki jakin nahi dugu animo oian, pena dio batek, Ikerrek idatzi dugu, hau paloza, segi lanean mutilak, benga Beñat eta Antxon, hau pau goizueta, bai, egizizko zaten nuntza biltzaten. Bueno, pelotaren aurkezpenerako, dei egin diete hemen paseillo egiteko, 3 pelotari Gipuzkoar, bat Nafarra, Garriko Gorri Tozkagon biak Gipuzkoarrak, Jonan Alberdi Zizurkilarra eta Ekain Lizea Gaztigarrakoa, eta Garriko Ordinez, Unai Amiano, lehengo gunean sekolako partida jokatu zuen, eta bere atzelaria Antxon Apesetxea, hauk ere txapelketako lehenengo partida oso gaizki jokatu duten biak eta bigarrena oso ondo jokatu zuten biak. Bueno, pelotaren aurkezpenerako, goazen protagonisten datoak azaltzera. Jonan Alberdi, Zizurkekoak 22 urte dauzka, Tolosako aurrera elkartekoa, metro 77 zentimetro, 76 kiloko pisua. Ekain Lizeaga, Astigarragakoa, sekuelako mutil duzka, metro 82 zentimetro, 19 urte dauzka, Mundarro elkartekoa, pisua 83 kilo. Garriko Ordinez ditugunei begira, Unai Amiano, Irundarra, 18 urte, Tolosako aurrera elkartearekin dabilena, metro 82 zentimetro eta 80 kiloko pisua. Eta bere atzelaria, Antxon Apesetxea, Goizuetarra, Umoreon elkartekoa, 22 urte, metro bat 81 zentimetro, eta 76 kiloko pisua. Guk egin dugu aurkezpena, eta arain bozgoreiotatik aurkezpena. Julenek ere beti jendea ekartzen du, Artista. Kantxan da kantxatik kanpo ere artista. Iniziak ere bai, lehenko gunen bian nahi ziren da. Frontoi erdi Astigarragoa. Bai. Da gaur oihartzutik askotako izotakoak ere bat ziren da. Bi Apesetxea, partido baten Beñat bestean Antxon, baina elkarrekin ez daukate ez familiako eta ez beste inolako loturarik. Iker Arroyo de Pallak txapa irera, urdin hemen ere. 3 partiduetan sake aurre. Baina, nolako partidu bateat zegoen, Ibikote antzeko, baina desberdina baita ere. Atzelaritan ere gauza bera bikoteetan aldatuta. Kain oso jotzailea eta Antxon berriz oso pelotaria. Pelota zera guztan dagoela, Eguraldiak lagundu dugu azkenen eta dena boro bilatea. Beñatek esan egiten lehen urtean finaleria jokatu zuen eta galdu, eta Unaxek lehen urtean finala jokatu eta galdu. Aukera aukiko du, larumaten, arantza hori ateatzeko eta txapelagin etxe voltatzeko. Hor Damiano. Sakea, falta. Okerra.
Labor atera duen sakea, falta. Lehen beinatek lehenengo sakea luze eta honek gero zen laburra. Hor da ginen. Goleaz, Amiano. Alberdik. Amiano kazeratu. Leizeaga. Amiano kasko ginez. Alberdi Zabalera. Kaso Amiano. Alberdi gotera, dejada. Tanto. Bi eta huts. Nola engainatu ditu. Frontoi guztitan, ez ditu bere zertzela dake, baina olako frontoi txikik berezikia proposak diruen izat. Alberdi sakea. Erdira. Apentzia jaso. Lizeagak ezkerrez. Apentzia segarreko aldatik. Lizeaga bezetik atzera. Beharra pelotak da. Motibalea zapezetxeak. Lizeaga beste pelotak da bat. Apentzia bolea zeraman. Alberdik ezkerrez Zabalera. Apentzia bildu guzteretik. Lizeaga jaso. Apentzia guztetik eman. Lizeaga guzteretik. Apenzitzeak. Lizeaga jaso atzera. Airez Apenzitzeak kanpora. 3 eta huts. Maten hasiak gain, Oso azkar ateatzen zen da. Sakea Jonen Alberdirentzat. Zabalean botea. Apentzitxea 6 derritik. Lizeagak ezkerrez. Tantxardia motea. 5 derritik Apentzitxea. Lizeagak eharra pelotaka da. Bostea mote ginez jarri. 6 derritik Apentzitxeak eraman. Atzera Lizeaga beste bat, domina du gorriak. Apentzitxea Zabalera, jaso Alberdik. Amianok, eskuinez, boleaz Alberdik zokora. Amianoren ezkerka da. Lizeaga boleaz. Ezkerrez Amiano. Eskuinez Lizeagak. Amianoren pelotaka da. Dominatzailerik ez dago tanto hontan. Olentxe gorriak, olentxe urdinak. Apentzitxea 6tik. Lizeagak arrimatutoka bostetik ezkerrez atera. Lauteritik Apentzitxeak atzean jarri erreboteko zulundotik Lizeagak eraman. Amianoren ezkerka da. Bolea Lizeagak. Ezkerrez Amianok. Lizeagak aurre eraman bolea. Ezkerrez Zabalera Amianok. Oso behartuta ezin eraman. Amianora emeritua. Tanto oso naurdine, Tantxon, ikusten da fresko da, eskuitik garrazen ditzen dut. 1 eta 3. Sake honek Amianoren entzat. Aurreko sakean okerra egin du. Ezkerrez Lizeagak erantzun. Apentzitxeak. Lizeaga bostaritik eskuminez. Apentzitxeak atzeratu. Lizeaga Zabalera. Jaso Apentzitxeak. Lizeagak eskuminez eman. Ezkerrez Lizeagak. Apentzitxeak bostaritik eman. 6 Lizeaga. Arrimatu duk Apentzitxea bostaritik ezkerrez. Lizeaga bostetik. Apentzitxearen pelotaka da, arrimatu. Lizeaga bostetik atera. Apentzitxeak Zabaletik ondo. Bosterria Lizeaga. Amiano pelota bila lauterrira. Alberdi ere bai, dautik honek ezkerrez. Amiano girutik. Lizeaga jaso bostetik. Apentzitxeak. Amiano lauterritik, Lizeaga markatu. Apentzitxeak atzeratu. Lizeaga bostetik eskuinez. Zabalera torpelota. Apentzitxea bildu. Lizeaga bostetik eman. Apentzitxeak ezkerrez Zabalera. Alberdi txokora. Ezkerrez Amianok. Gogorra doatan da Mikel.
Bai, biatzelarik oso langilea idia. Hala. Zeitea nahikoa. Bai, apesetxea galdu. Tanto Lau eta bat. ona jotute biatzelarik, nor baino nor. Lau eta bat. Biharko partida gure dure nituen. Bihar Aldai eta Osez Arrizabalaga eta Galeanoren kontra emakumezkoetan. Promesatan egiguren Bernaola Irribarria eta Gabirondaren kontra. Eta nagusidan Olaetxe eta Azpiroz Fernandez eta Oliederen kontra. Biharko. Txarra izan da, ezta? Balekoa. Balekoa. Ez, bultza. Izegaren pelotaka da errebotera doa. Errebotatu zapezitzea geraban. Alberdiren biparetakoa. Erne gonda Amianotanek eskuinez jaso. Izega zeitik. Zabalera Amiano. Zabalean utzi Alberdi. Amianok atzeratu. Boleaz Izega. Ez du txarra apesetxeak. Boleaz Izega. Goia baina barruan. Amianok atzeratu. Izegak errebotea zaitu eta Boti Boleaz jo. Amianok irutarritik. Boti Boleaz hau ere bai. Amiano txoka luze. Izega lanera etorri da, Oso ondo jolasten ekain, Bai. Ona da kainan ematen eta galdu gure apenas. Apesetxea bostetik. Ezker Alberdi txokoan. Ezker Amiano jaso. Alberdiren gantzua minik egin gabe. Eskura utzi Amianori. Honek atzeratuz. Lizeagak ezkerret txapagainan utzi. Amianok atzera. Lizeaga bostarretik. Apesetxean. Ekain Lizeagak. Antxon apesetxeak eskuinez. Txokoan Jurun Alberdik. Kaso Amianok. Lauterretik Lizeaga. Apesetxea zeitik. Alberdik aukera. Txokoan. Tanto. Benetako partidu hasiera, Hasiera gogorra. Eta zuk, esango Antxon, ekain baino gutxiago izaten ari denik atzealde hortan, baino aurrean. Sortzen minutu. Bai. Partidu gogor batekin hasi zizkigu. Bai, asko peloteatzen eta hautsi ezinik atzean, bata bestea. Julen asmatzen ari da, aurrean, pelotea ematen dut. Gaurko hemengo irabazlea beraz. Biharko Azpiroz, Olaetxe Azpiroz, Fernandez Oliden. Apesetxea saka erantzun. Izegak, atzera. Boti Boleaz apesetxeak. Alekoa. Txokor Alberdik. Amiano jaso. Izega zeitik. Atzera apesetxea. Errebotera da. Boti Boleaz errebotetik Izegak eraman. Luze jokatu. Ara. Luze jokatu. Amiano gaztaget ez otuzion utzi behar pelotari Izegari. Baina Alberdi sartu da eta galdu egin du. Bukatzea jonda zula ikusi du eta... 2-5. Antxoren hasiera ere oso ona, Oso gozatzen, kasik agintzen, Lizeaga baino gehiago. 2-5. Ezkerre Lizeaga gerantzun. Txokoan Amiano. Lizeagak bera atzetik etorri Zabalera jokatu. Alberdi atzerari dago. Bolea Zabalera Amiano. Alberdi jaso. Amiano gairez. Lizeaga Bolea Zabalera. Lizeagari ere bi nahi gainera. Zema gustatzen zaien aurren egitzea. Bai, horrego saltza hori, Lizeaga jarritako pelota zina presentzia jaso eta 6 eta 2. Hemen ere Mikel jende ondo pasatzen ari dela, Zen nahi beste jarritzaile, oi hartzutik eta izuetatik eta zizorkin ere ez da urruti eta irun ere ez da. Ez, eta goizutarrak aprobetxatzen, lehenengo partikukoak bigarrengoan aldea oingo dira, eta... Zake Alberdi, 6 eta 2. Zake laburra atera du baina ona. Apesetxeak ondo erantzun.
Izegak atzeratu. Ezkerrez apesetxeak, balekoa du. Ez, balekoa du esan dut, baina ez, txabara joan da. Zazpi eta bi. Eta diferentzia galdutakotan, ez da? Nola? Diferentzia galdutakotan, marka joan dagoen diferentzia. Gutxo egindakotan. Zazpi eta bi, ez da momentu txarra. Ditugun laguntzaileen aipamena egiteko. Indegoko pelota txabeketan antolatzeko etxe askoren laguntza behar dugu. Eta goazen bada, egitzen aipamena egitera. Jose Mari Taberna, laguntzaileak asko dauzkago, batzuk hementxe pilotalekoan daudenak, beste batzuk aldizkairareko daudenak, eta beste batzuk oraintxe telebistako batailan zizkizuenak. Jose Mari Taberna, nioen, Latero, Antigoko Bodegoia, Danena, Gasteiz Taberna, Trikuarri, Ñan Bentaberri, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zarika. Sakea Jon Alberdik atera du. Apesetxeak erreboteko zurundotik eraman. Izeagak irutik, Airez Amiano. Alberdik bote bat txokoan. Amiano kaskarrez txokoa baita ere. Alberdik ezin. Amianoren meritua, bikaina tantoa. Bizi paretetik paretea, erra. 3 eta 7. Eta hemen Amiano sagatzerik edukiko hoteluke. Nola? Amiano hemen sagatzerik edukiko hoteluke. Estea kantxatik kanpo dagoen bitartean. Zestakit legez. Ez dizateke kirolean ez suporta era. Ez, zigina izango ditzatu dugu. Errebotatuz, ara, begira, Alberdi atzelari. Txokoan, ara, hoixe behartzen. Bigarren botean, hoixe behartzen hori harrapatu. Amianoren tantoa. Nahiko meritu. Ekarri duen erreboteak hartzen, Entxe hau iruditan. Zango bizkorrekoa da, Alberdi, eta lurretik altxa eta korrika joan. Amiano ondo baita, Izeagak erantzun sakean. Amianoren pelotaka da zera. Izeagak boti goleaz, ez. Hone, Amiano oso ondo, Mikel? Oso ondo bai. 6 eta 7. Oke daukanen erritmoa sartzen da... Markatu, 5 eta 7. 5 eta 7. Sakearekin tantorik ez momentuz, eta unai Amianok sake bat galdu. Labur ateratzeakoan, partiduko lehenengo sakea. Aurreko urteko txapelduna da unai, promesa mailan. Erokirekin batera. Sake atera Amianok, ezkerrez Lizeagak erantzun. Apesetxe arauterritik. Lizeaga jaso atzera. Zeitik apesetxea. Lizeagaren pelotak adatzera. Goleaz apesetxea. Ezkerrez Alberdik. Ezkerrez Amianok. Botera Lizeagak. Apesetxea bazetik ezkerrez. Alberdi botera, irutardian, iparetakoa. Tanta. Oso dotore, Efektu eta guzti asko ireki da gero eta hori harrapako zuenik ez zegoen. 8 eta 5. Amiano guztiz engainatu du. Posturakin eta... Pari alde batea eta pelota bestea. 8 eta 5. Sake Alberdiren zat. Atera du. Golea zerantzun Amiano. Lizeagaren pelotaka da, bikaina. Erregoteatu zapesetxeak, eraman. Lizeagaren zapeste bat, hau zabalera. Airez eraman Amiano. Lizeaga lauteretik, etxi. Apesetxea jaso. Alberdik botera, zartako aman atzera. Errebotera. Ez zina apesetxeak. 9 horrientzat. 9 eta 5. Partida gustagarria doa,
Suerte auki dugu gaur 3 partidu egin, Mikel. Hemendik gaur altzak guztia pasatuko, baina, bueno. Orain artekoak ez du itzakiarik eta aurreko biak ere ederrak atera dira. Firmatzeko moduko arratsaldea momentu. Sake Alberdirentzat. Apesetxeak ezkarra zerantzun. Alberdi Zabalera. Amiano jaso. Lautik ezkarrez Lizeaga. Apesetxeak atzeratu. Tanto. Segi eta bederatzi. Apesetxeak egin du lehenengo tantoa. Segi eta bederatzi. 16 minutu neurketak. Eta aprobetxatuko dugu, norbait berendu torri baldin bada, gogoratzeko ze pasatu den orain arteko 2 partidutan. Emakumezkoen finalerdian Leire Garai eta Andrea Kapillanek irabazi dute, 22 eta 18 Mirian Arraiza eta Nora Mendizabalen kontra. Gizonezkoen promesa mailakoan Beñat Apesetxeak eta Unai Landak irabazi, Oian Etxeberria eta Carmelo Lozaren kontra 22 eta 9. Eta bitxia, 3 partidutan Sakea Urdinei egokitu. Eta lehenengo 2 partiduak Gorriak irabazi eta bazak Urdinek irabaziko duen. Baina momentu Gorriak 3 tantoren aldearekin, 9 eta 6. Lizeagak atzeratu. Apesetxeak, 5 territik ezkerrez. Lizeagak, Zabaletik bildu. Apesetxea 4 territik atzeratu. Lizeaga bostean. Apesetxea 5 territik eman. Ezkerren Lizeagak ezin. 7 eta 9. Erra pelotaka. 2 tantora torri gara. Urdinek aukera eukin nahi badute pixkator. Ekainen ezkerra bilatu behar dute, esku biakin baki guzti nolako botere dauko. 5 tantoko arrenta izan dute, Gorriak, beren aldeko alderik hau dibina, 7 eta 2. 2 tantora torri gara Urdinek. Sakea Zabalera atera du Damianok. Erantzun Lizeaga. 4 territik Apesetxeak atzeratu. Atzera Lizeagak. Apesetxea 5 ezin urti gehiko txapa. Lizeagak ezkerrez. Ezkerrez Amianok guze. Ezkerrez Txokor Alberdik. Ezkerrez Amianok atzeratu. Boleaz Lizeagak ezin. 8 eta 9. Tanta batera. Oso entretenitua, partidu hau ere. Oso burrukatua. Telebistan ikusten da orain argiaren aldea. Arreko partidutan argi naturala zaparte argikuntza artifizialak ematen diona eta orain bakarrik pelotalekuko argia daukagu. Hori da, ilundu duela bai. Ara, okerra berriro. Leno labur eta orain luze. Sake segiendako 2. falta Damianok. 10 eta 8. Aire zerantzun Damianok. Alberdik biparetakoa. Barruan. Bildu. Txokora Apesetxeak. Ezkerrez Txokora. Ara! Lizeaga Txokor. Hortxe zegoen Jurn Alberdi preso ezin mugituta. Baina atzelaria adi. Piedre egiteko arriskoarekin eta Lizeaga oso ondo. Bai, lehen aipatu duzu, hau asko gustatzen zaila aurre aiatutakoan jokaldia botatzea eta hortxe, adibidea. Bai. Anaika eta 8. Hemen ere somatzen da, orain daukagun panoramika honetan. Pelotalekuko argia bai, baina armainetan ez dago. Pentsatu nahi dut, gure pelotazaleak ikusentzuleak hor dauzkagunak ondo ikusi dutela hauren etxeetan. Bai, hemen lehen beti 3 mailatan jogatzen zen, eta hemen ilunez jogatzea oso tipika, garai batean. Pelotalekoak argi hona dauka. Telebistarako hori, kasoko. Iluntxoa bai. Sake Alberdirentzat, 11 eta 8. Hor da joan. Lautaria mote egin. Sake atera, Amianok ezkerra erantzun. Atzera Lizeagak. 6 terrian Apesetxea. Utzi Alberdik Lizeagari. Honen zartako atzera. Boleaz Apesetxeak eraman. Alberdik, aukera. Ezker zatzera Amianok Boleaz. Lizeagak ezkerre txokoan.
Apesetxea datu arazetik aurrera. Lizega beste bat atzeratu. Ezkerrez. Amiano, jaso Lizegak. Amiano pelota bila lautar dira. Lizegak eskuinez eman. Apesetxea bosterrik ezkerrez. Bosteria Lizega. Apesetxea kondo atzeratu. Zeiti Lizega. Seiga da Apesetxea. Lizegaren pelotak da inbertsua. Erreboteko zorera, Apesetxeak ez zin eraman. 12 eta 8. Antona, ikaino goren. Eta benetako partidua da, Iñaki. Suerteko gerala, suerteko zeratela zuek ere, ikusten ari zaretenok. Onuntza datorri den pelota zarea gustora, eta seguru etxean edo zaudentokian zaudentonok ere gustora iriztetela jarraitzen jaialdia. Lizegak ezkerrez. Amianoren pelotaka da. Boteko eskorra egin dio ondo Lizega. Antxona Apesetxeak atzera. Lizega, kain. Ondo bosterretik. Apesetxea bosterretik jaso. Atzera Lizegak. Zeitarien Apesetxea bikain. Ezkerka da harra mendio. Lizegak Zabalera. Apesetxea jaso. Zabalera moztu Alberdik. Jaso Amianok. Ara. Bote txarra egin dio ez da ondo jarri pelota hortara. Lauterdiko marra harrapatu du nik uste pilotak eta xea geixo atera. Moratik apena. Inguru hortan. Amianoren tantoa eta markagailuan 9 eta 12. Aber ba, manez beste mesure bat iritsu ez zaigun, zerbait komentatu nahi ote duten hor ditugunak edo. Animo Amiano, txapelak kentzekoa, Julen, haupa ekain, Amiano jauna, vamos animo. Atzera Lizega. Apesetxeak. Lizega posterritik. Apesetxearen pelotaka da arrimatuz. Lizegak ezkerrez, Bika imaztu txapa gainean. Amianok atzera, Lizegak ezkerra irez. Apesetxea pelota bila irura. Lizegak ezkerra irezabere, bai. Amianok atzera, Lizegak ezkerra irezabere, bai. Haze defiltza egiten ari den, Airez oso ondo, Bai motibo lehaz. Alekoa. Antxona Apesetxeak atzera, hau ezin. Antxonek egindako hirugarren tantoa. Mikel, bost tantoren aldearekin ibili dira, horrentxe gutxi lau tantoren aldea zuten, 12 eta 8, eta begira, 2 tantora 10 eta 12. Bai, tanto bakarra ere ondi dela, ni uste, momentu den batean, baina... Bai, 8 eta 9. Hortxe da bizarra. Amianok, irutik txakoan, luze. Jaso Alberdik. Amianok keinu. Atzera Apesetxeak. Lizega goleaz ezin. Ondo Amianok keinuarekin. Bai, Alberdi eta Lizega bakitza bere toketik atera eta azkeneko Apesetxeak atzean egin. Bai, Antxone gaina frontoi hau sondo ezagutzen du. Eta da jogatzen da. Eta sekreturik, Antxone. Lizegak ezkerrez. Atzera Amiano. Lizegak eraman. Ezkerrez Amianok. Ezkerrez iparetoko Alberdik. Zabaletik Amianok atzeratu. Lizega bosteritik. Ezkerrez Apesetxeak. Ozutik Lizega jaso. Iruterdik txokoan. Tanto adarra Amiano. Guztiz engainatu ditu, Oso ondo. 12. Baina atzea asko jotzen nahi zen eta hori baliatuz, eskat. Aldatu, deja da gota eta tanto. 12. Pelotariak utxarte txiki bat, bueno, txikia da dagokiena. Ez dute utxarte gehiagirik hartzen.
Baina, partio gogorra jogatzen ari dira, partio serioa. Beltza amabina. Eta partidua zezegula, 28 minutu. Eta orain di falta dena. Ikusten dugu kopuruz eta agia normala da. Oraineko arteko partiduetan jende asko izan baldin bada partidua jarritzen, gaur lehendik eta gehiago zaudete, eskerrik asko beraz hor zaudeten guztioi. Sake Amianok. Alberdi Zabalera. Amianok atzeratu. Izaga, gote txarra egin dio, no jaso du. ¡Ahora! A ver, vuelta. Vuelta. Vuelta, mando. Bai, ondo. Uste, kain behera joduela Antxonek eta... Ondo mandakoa? Nik uste bai. Hauko zuruan zuen eta zer gauza egiteko ere. Amiano irunda Rosaka atera. Izaga zeitik. Entonces Txalauterendik eman. Alberdi jaso. Ezker zapezitxak. Lauterdian Izaga. Atzera Izaga barrika. Apesetxea Lauterdian. Bosterritik Izaga. Bostetik apesetxea. Ezkerren Izagak. Atzera Amiano, bikaina pelotaka da. Oso bote tentea egin du, ondo Lizaga. Amiano katzeratu. Alberdi gaizki jotakoa. Amiano katzera, boleaz Lizagak eraman. Amianoren gantxoa. Jaso Alberdik, apesetxea dator, jaso. Alberdik atzeratu, Amiano atzelari. Ezkerrez eraman, apesetxeak aurre segitzen du. Izaga Zabalera, apesetxea Zabaletik txokora. Alberdi, putx! Dotore botatu bat dejada. Bai. Beste aldera begira baina. Zapata. Lehenengo aldiz, Mikel. Markagailan urdinak aurretik. Bai, eta bentsatzen ari nintzen, azkeneko tantoetan joera urdin bezala hartzen ari dela. Bost eta utxeko partziala. Bai, eseroso ailekain, agindu ezinik, Antxon gehiago izaten eta Amiano ere oso ondo. Atzea asko kargatzen eta abiadura sartzen pelotari. 13 eta 12. Sakearekin tantorik ez dute egin, eta Unai Amianok bizake galdu. Bat eta utxekoa labur atereaz, eta 10 eta 8koak horri aldeko 10garrena luzegi atereaz. Partida estua doa eta ala joango balitz, bi sake falta horiek erabakigarri. Bai. Iso hundia. Sake Amianok, Alberdi gaire zerantzun. Apezitxeak eskatu, atzera, arrimatu. Izaga zeitik ezkerrez, Zabalera. Amiano jaso eta atzera. Pelota logratu amintze botiboleaz, Izagak eraman. Atzera! Zotamano zerantzun. Izagak. Apezitxeak, arrimatu. Ezkerren Izaga oso ondo. Amiano pelota bila laugarren kuadrora, Zabaletik atzera. Ezkerren Izagak ondo jetzi. Amiano dejada txokora. Alberdi jaso. Amiano gaugerakoa. Izaga Zabalera moztu. Biak, Amiano eta Apezitxea bia pelotaren bila. Apezitxeak orain atzera azkarrez ondo. Izagak bosterritik. Bostean Apezitxea. Izaga bosterritik. Apezitxearen pelotaka da. Ezkerren Izaga. Ezkerrez Amiano. Leheno justu ipotzen genuena, alkiak enbarraz egiten dutela, ondo libratu da Izagak. Baita eskerra mugitu dituzten. Bai. Eta bendik ere gehiago. Txokoan Alberdik Apezitxeak ezin, 13. Bai, Xabira ere jokaldi egitea hor. Eta nik
uste gorrien interesetarako alduen neurrien julen saiatu behar dela, jokuan hasten. Joku zuzen honetan momentu, egina gehiago dira. Mairuna. Tratu hartzen ari dela gaur lanera etorri giren pelotari guztiak. Lehenengo partidoko launeskak, lehenengo gizonezkoen partidoko promesa mailako laurak eta hemen ere bai. Ondo prestatuta daude hauek, ala ere, Ordu erdi, lanean. Bai. Matematika zuten asmoa, gaur hemendik atanura joateko eta Faldua, egon behar? pitxorik gabe joan behar. Bai. Sake Alberti Zabalera. Apozitzak ez zinerantzen. Amarauta Amairo. Atanora joaten denak eskartuko du. Gu gaur hemen ikusten ari geran adinako bai. espektakulo. Firmatuko lukete, Bai, firmatuko lukete. Amalau eta Amairo. Sake Albertik. Zabalera atera du. Apetetxeak erantzun dekainen. Ezeagak irutarritik. Arreboteko zulun notik apetetxeak. Txokoan arroegi utzi du. Txokoan Amianok eta tanto. Arroegi utzi du. Alberdik, bai, eta inolako arazorik gabe iritsi da Amiano pelota hortara da azkenean berak egin. Kontran, efektua barru lontze manda. Horrekatua di joak igula Mikel, 12, 13 eta orain 14. 3 berdinketa segidan. Bai, hasieran alde pixkatekin gorriak ibili dira, baina behin harrapatu dituztelarik, ez du, markagailu ere. Amiano sakean. Ezkerra Lizeaga zazo. Ezkerrez Amiano gatzera. Lizeagak eskuinez. Apezetxea lautarrian. Ondo ezkerrez Antion. Lizeaga bostarritik eman. Atzalegin hortiko leia. Apezetxeak atzeratu. Lizeagak bostarritik eskuina. Apezetxea toki berean eskuinez baitare. Bi aurrelariak ikusle. Ezkerrez Lizeagak entregatu. Amiano atzeratu. Bolea Lizeagak eraman. Ezkerrez Amiano atzera Alberdi dator Zabalera. Ezkerrez Airez ondo. Apezetxeak ezkerrez Zabalera. Lizeaga bostetik. 14 partidua. Ezkerrez atxuna Apezetxea. Alberdi txokora. Iritsi ahi. Apezetxea iritsi bai txokora eta ezkerrez guruzatu egia kanpora. Joren Alberdiri apuntatzen dio kontaktua. 15 eta 14. Meritu handiko pelota harrapatu du Antxonek, baina zabaltzen saiatu eta kanpora. Pixkat, lehen esan dago, Julenen mugitu behar du tantoa, esero sorteko keinuekin, dejadekin, bestela asko gogortuko zaio. Joren Alberdi sakea. Sakarekin tanto bat egin du, 14 eta 13. Hor da Jolen. Lauterria mote, sake atera, apezetxeak erantzun. Amiano. Seian, Lizeaga. Zabalera moztu Amiano, jaso Alberdi. Amiano egotera. Lizeagak ere bai laugarren batetik. Apezetxea lauterritik ezkerrez. Bostea Lizeaga. Apezetxeak eskuinez. Txokoan, Alberdik atzera Apezetxeak. Bosterri Lizeaga. Apezetxeak. Lizeaga jaso lauterritik. Eta azpitik asko Alberdik. ikusten da. Ezkerrez Zabalera. Zezaten zen Mikel? Azpitik ibiltzen dela pilota hau, besteen gandik desberdina. Zabalera Lizeaga berarik gustatzen zaio bezala. Orain lautik atzera, bolea Amiano txokoan, tanto. 15. Amiano oso ondo, partidu oso ondo. Egindako 8 tanto. Galdutako bi bakarri, galdu dituen bizakak. Sakeak. Eta eskubi aritza izkie behin eta berez bilatzen, baina ezkerra izanagatik eskubi ere ondo, 15.
Hor da Unai Amiano. Zabalean bota egin, sake atera. Ezkerren Lizeaga. Apetitzeak lauteretik. Zeian Lizeaga ondo. Atzera Amiano. Lizeaga erreboto zulundutik eraman. Txokoan Amiano. Kaso Alberdi. Botera alako tensioa dago. Elkarri traba egitea ere ez dela harritzeko. Gain gainean daude pelotariak. Lizeagak boli askotako pelota gora. Galdu den bigarren pelota da. Eta Urdinak tanto baten aldearekin aurretik. 16 eta 15. Lehenengo aldiz, aurretik Urdinak. Bigarren ez, 13 eta 12 aurrena eta orain bigarren 16 eta 15. Suerte aukidugu Aurreldiarekin ere. Aurreldiak ere eskartu Euririk gie. ez. Temperatura txekin hor lanerako pelotarien-zat. Bai, aurreko astean uste dut ez, okerrez banago sekulako beroa zela hemen eta Bat jogatzen tokatu zen. itogarria. Pelotariak atera horri ja izarrita zuten Blai eta gu hemen berdin. Antes Adabarrian egun hartan hemen laguntzaile eta eseri orduko, ezarri egin gabe. Bai, alde derra, gartu bai. Unai Amiano. Lizeaga sake erantzun. Amiano Zabalera kruzatu, Alberdi jaso. Apesetxe aurrera pelota bila ezkerre Zabalera. Lizeaga zeitik. Lau arrukadutik Amianonen pelotak da bikaina. Lizeaga kaire zeraban bosteretik. Apesetxeak atzera. Lizeaga zeitik. Utsi Amianok. Atzera Apesetxeak. Zeia Lizeaga. Ai. Lizeagari apuntatu. Amazin. Lizeagak ziege horreko aldatik eskuin ezolako pelota izan da. Bai, tartu du eta bai. bien tartera azkenean. Eta saskira pelota aldatzera. Hiru guztat izan diola. Jone Alberdik. Bai, hiru. Eta tensioa dago partida, Betxa, 12, 13, 14, 15, 16 daude. Alberdi sakea. Golea Amianok erantzun. Lizeagak irutarritik. Apetetxeak erreboteko zelundotik eraman. Lizeagak atzeratu. Apetetxeak ezkerra irez. Barekoa. Lizeagaren pelotak adatzera. Apetetxea boleaz. Alberdik ezkerrez. Apetetxeak atzeratu. Denak nahi dutela finalen egon. Normala den bezala. Tarretarrako lan asko egin behar dago. Eta alaxeari lan asko egiten. Lautik, Lizeagak. Apetetxeak ies egindakoa, txapa gaina hartu du, jaso Alberdik, ezkerrez Amianok. Lizeaga jaso. Amianok ezkerra irez atzera ondo. Lizeaga boleaz. Amianok beste bat hau botera. Bigaren kuadrotik atzeratu. Lizeaga jetzi. Amianok ezkerrez. Lizeaga ondo jaso. Bosterian. Apetetxea. Lizeaga jaso. Ezkerrez Apetetxea. Hau, tratu hartzen ari irena. Jaso Alberdik. Apetetxeak ezkerrez. Bostean Lizeaga. Atzera Apetetxea. Lizeaga bosteretik. Apetetxea lauteretik jotako zartakoa. 40 minutu ya partiduak. Eta orain falta zaiona. Lizeagak txokoan Amianoren pelotak adatzera dator. Botibolean Lizeagak eraman. Ezkerrez Zabalera baiatzera, rebotera da. Alberdik ezin. Zei izango tezen Mikel eraman izen badu. Bai. Aurretik etorri genezela korrik etorri errebotera. 17 eta 16. Tia gogorra, Oso gogorra, oso. Martxaltan eroriko da, bakarren bat. Erori behar du. Bentsa, 40 minutu. Hane, Sarrieta dio, bai ez gaurkoan irabazleak 22 baino tanto, 22 baino gehiago egin behar izatea.
Goleaz. Beste bat, bikaina. Bikaina, Amiano. Bete-beteko partida dira jokatzen Amiano, Oso ondo, Amiano. Egindako 10 tanto, galdutako bi ditu, eta biak esan duguna, biak sakez galdutakoak. Bi sakez. Eta ritmoa jartzen Amiano eta sakera. asmatzen. 8 eta 16. Urdintzat partideko alderik gaundiena. Atzera apesetxeak. Ezkerra Lizegak, Emeretzi eta 16. Denbora eskatu gote horrek. Eta momentu garrantzitsua partidan, Batzuia garaipena hurbil ikusten dute. Eta beste oraindik lan asko egin du. Oso partido polita. Berriro gogoratuko dugu, berandu torri denik izango baita. Lehenengo partidan Leire Garai eta Andrea Kapellanek irabazieten Mirian Arreiza eta Nora Mendizabalen kontra 22 eta 18. Bigarrenean Beñata Pezetxeak eta Unax Landak irabazi 22 eta 19. Oian Etxeberria eta Carmelo Lozaren kontra. Gaur gogoratuko dugu Oian Etxeberria Biartzu Horrak Ezkerrumaren kontra kolpe hartu duela Sorbaldan da kantza egiten du partida bukatu arte. Baina oso minbera zuela. Eta orain Lizeak galdutako pelotarekin 20 eta 16. Orain arteko oreka bukatu da, Mikel. 12, 13, 14, 15, 16 bai. Eta azken 9 tantoak Urdinentzat. Bai, esan dugu gogorra zijoala eta nekea bagarren bat erasango zuela eta gaita bideen arrazoia, baina ekain noain. Eta gogoratzen. Jonen Alberdi Gairi zerotzu sakea. Amianok ezkerrez luze. Lizeaga lautaretik. Apesetxearen pelotaka da. Aso Lizeagak. Amiano Zabalera, Jose Alberdik. Apesetxeak eskatuta ondo utzitakoa. Lizeagak. Amianok ezkerrez. Lizeaga guztetik ezkerrez. Bote txarra egin dio, ondoko izuetarra. Alberdiren pelotaka datzera. Errebotera. Aurlariak eraman. Atzea segitzen gara. Atzea segitzen zen Amianok. Lizeagak Alberdi joko zuelakoan. Utzi, azkenetako Lizeagak ezin. Arrimatu egin zaio eta nik uste Amianoren pelota. Jokaldia botatzea. Sekulakoa, Meritu handikoa karri da. Bai. Errebotez eraman. Eta gero Alberdik. Espero etzen utzi Lizeagariko nik ezin eraman. Ara. Hau ere bai. Hau zen behar genuena. Hoxe bagarri faltatzen partida. Berehala piztu gote dira argiak. Telebistak erodia, polita hoxe. Bueno, hauxe emozioa. Denetik gaurkoan. Hauxe emozioa. Hogeita bat eta 16 dagoela eta justu pelota joduenean Unai Amianok esakean argia joan. Lehen partia geratu badugu oian emina hartu delako. Vale. Badator. Vale, klar. Bueno. Arnazaldia gorean. Indarzu itorri zaigu argia. Sake Amianok. Lizeagak ezkerrez erantzun, Amianok aukera boleaz, Indartzu Zabalera, Jaso Alberdik, atzera Amianok, bolea Lizeagak, ezkerrez Apesetxeak, ezko ginez atzeratu, Jaso Apesetxeak, Alberdik goix eta bokatu da partidua, 22 eta 16. Azte partida, Mikel. Zenean Urdinek. Hau ere ederra, Oso partida da. Horra. 45 minutuko partidua. Hau guztu gautzi dugu jaialdiak eta partidu honek ere azkenerako nahiz 16 egon da hortik aurra ies egin Amianok eta Apesetxeak hau guztu gautzi. Baina bete-beteko jaialdia, partidua eta gustora goteko egun asko, Mikel Arangoren, azkarrik asko. Zuri Iñaki.
Ez urtira joan, seguru bihar edo larunbatean hemen ikusiko gara. Bai, bihar eta larunbatean hemen ibiliko gara, así que ikusiko gara. Oso ondo. Eskerrik asko bagoaz protagonisten mila bezer diote. Bueno, Unai Emiano, ja Gabon arratsaldean esateren jo, baina ja eguna era bat egin duzu Gabon da zorionak. Bai, eskerrik asko. Partidu bikaina jokatu duzu. Bai, ona bino gehiago gorra eta praktikoa ez azkenen opari gutxi sake batzuk enduta ni uste ez deula bate faiatu eta horri izan da klabe. Zeolako partidutan tentsio eginta hori zaila eta lortu dugu. Egindako 11 da puntatu dizkizut, denak galotako bi, bata labur, beste luze atera, baina bestela kompleto jokatu duzu. Bai, aurren pixkat beldurrakin ez, baina hoi banekin aurren aurkaria oso azkarra zala eta pixkat tentzioekin, baina ondo partio nahi dugu, gaur lehenengo, partida ikusita hola hasieratik, ematezu nire imposiblea zala, eta azken lortu dugu iraztea. Errebotetik ere, bai? Bila etorri zera eta gero tanto egin. Bai, azkeneko tanto nor gorra nu, baina, saiatu imertzen eta gaina ondatea, segi ondo. Azte sustoa, 21 eta 16 eta argia joan. Bai, ostia, gaina sake hona izan da, eta gero etorria berriz eta ondo. Nahi, lehen urtean belokirikin finala jokatu bakarrik ez, irabazi ere bai, aurten ere momentuz finala lortu duzu. Bai, oso pozik, lehen urtean lehenengo urtea eta finala irabazi, eta aurten behintzate finalea zarrekin, eta kriston poza. Bihar daude, Olatxe Aspiroz, Fernández Oliden, ze espero, biharko partidutik? Hogenak irabazi gola, bino aurkarik bilak oso gorrak, parejantzeko dira gorrak, eta, ez du importa, partioa ikusi, eta irazte honan kontra joatzen. Herri behar duzu, etxetik ikusiko duzu? Etxetik ikusiko, zeruna, lasai, eta oso ondo, bintzate aukera erra da, ezin bat etorri ikustea, eta oso ondo dago. Bueno, abez etxekin guztu da, kriston pareja, ez du bate faiatzen, eta gero lagun bezala, pareja iteko perfektoa, eta eskertzeare bere laguntza, ze hasieratik beti ne gainean egon da, eta oso pozik. Unai, nola aldatu zeraten, txapeketako ze lehenengo partidik zenuten, gero zer bigarren da hirugarrena gorak azoazte? Bai, lehenengo aukerra euki genuen, gure meritoa bai kriston partida intzuela, hasieratik eta partidutik atea ziuten, eta gero behintzat urrengunetan beste jarrera batekin, eta oso guztua. Zorionak. Eskerrik asko. Ahora, sekundatzen digon. Antxona Bezetxea, zorionak. Eskerrik asko. Partidu oso gogorra, ez da gauza garbi egon, 12, 13, 14, 15, 16, eta hortik nagusi. Bai, hasieran berak oso fuerte hasi da, eta hoxe neko lan eukitu, baina, gero pixkan buelta ematen jonga, biek, nahiko ditzetzi gaur jaungi jokatu dula biek, eta pixkan buelta eman dio, eta hoxe azkenen nik uste amian asmatu indula, berak nasi do jokua, dominature bai, eta oso gustora irabazita. Unairen partida kompleta izan da, baina zure bigarren partida ere bai. Bai, hasieran Aixa dominatu jala zain nuke, ez, Lizeagak. Ni mino, golpe gehiago do, eta hoxe berare oso fuerte hasi da, eta ni defenditzen nahiko lan eukitut, gozatu ere ez dut hainbestein igual, baina gero partidua luze joan da, gortu inda, eta iruditzen zeinik aguantu induala, eta igual pixot geixo jokatzen ezin ez jotzen behintzat, eta ni esan gustora intako biharren partekin bai. Olatxe Aspiroz, Fernández Oliden bihar, zein izango dituzu kontrarioak larun batean? Ez dakit, tokatzen dena tokatu eta ere
nahiko lan euki gotxo, hola etxatazpirozen kontra aurreneko partidon galduen ginen, eta bueno, ez da, partidureke ikusten dut, baina bueno, tokatzen tokatutare zaila, finala. Zorionak. Eskerrik asko. Jon Alberde, Gabon. Gabon. Ilusioa bai, baina ez da nekoa izan gaur ilusioa. Alperrik, hortxe gungea, pare-paren partidua osoan, baina, nada, importantena zan momentu, kakain deu, ixe, eka jondo. Bai, 7 eta 2, 9 eta 5, eta gero ja harrapatu gainera etorrik zaizkizuenean, nagusi izan dira. Bai, eka oso ondo batuan etzako, ixe, eman asko indio, kubriture bai, tanto batzuk egin ditu, Antxonek buena itxezun, dakigu, Antxon frontoi honetan oso rokosoa, eta mienok gora aurretik eman itxezion, ondo hasi gehiago, beak asko goatzeu eta dominatzen zuen guk sufritzen genuen, eta azkenen nik aurren tanto itxeko batzuk ez zitu asmatu, eta bukaeran hortxe guntzaigu. Animo, Julen. Ba, izker asko. Ekain. Ekain. Ekain Lizega, Gabon. Gabon, bai. Ez dela posible izan. Hortxe guntzeate, ia bukaera arte, baina... Bai, hortxe jungera. Bukaera arte hor aurretik jarri geha, baina fallo... Partidoko momentu klabean fallo batzuk egin jau eta partido guntzeko momentu batean. Tratu hartu duzu, garbi zen dukaten atzean jokatu beharra zegoela, aurrean ere bilizera, baina azet partidua txapeketako partidiko gorna zuena eta beste guztien ere, bai. Bai, nik egun partidoko horra izango zela, Antxonek ez zula atzian faiatuko eta hamian hori aurrean indartxi biliko zela, baina hasieran ondo biliga, ni pixka atzian dominatu, Julenek moztu altzunean da, baina bukaera hortan gehiago zau zen dominatzea, behi dominatu dute eta aurre hartu dute. Eskerrik asko Ekain eta animo. Bai, ez ebi. Bueno, hementxe bukatzen dugu gaurko ekitaldia, hasi gara hortxe 6:25 aldera, bihar berriro, 6:25, lehenik emakumezkoen finalerdia, gero gizonezkoen promesa mailakoa eta ondoren nagusien mailako finalerdia eta larun batean goizeko 11:00 aurrera finalak. Eskerrik asko, Gabon, bihar badakizue, 6:25.